Martxan goiz hastekoa gara. Gogotsu, markatutako lerrotik irten zaleak. Gureetakoak eta zuenetakoak. Gure sustrai eta zarro gaude. Bide berriak bilatzekoak gara. Izan ginen eta izango gara. Beti horregotekoa gara. Konturatu ezarren. Eta oso argituko, gure meta bakarra. Hauxe da. Etxe ondo gara. Jaun Andreo, Arratsaldeon kanbotik, Lapurdin gara, Lapurdin baita gaur, Euskal Herriko itzulia bigarren etapa urteak dira, Lapurdin etapa mailerarik, izan ez duela lasterketak, gure herrialdeko lasterketa nagusiak. Orain 56 urte izan zen azkeneko zitzulia Lapurdin, Miarritzen, amaitu zen eguna, gaur esan bezala Kanbon, 160 kilometroko etapa ari dira egiten, Irundik abiatu da, ordu bat aterdietan, Primoz Roglic atzo erlojupeko irabazi zuen gizona horiz jantzita, eta gaur etapa erreza, ez dakit esateri dagoen erreza, ibilbide ito eta goaikarri hau ikusita, baina beno, kontuan hartuta itzulia zen olako gogortasuna izaten duen, Xabier, arratsaldeon esango nuke, esprinterrek noizbait behar eta gaur bintzat aukeratxo bat izan dezaketela. Zuk diozu moduan, 2000 metroko desnivel metatuarekin etapa errazik ez dago, gorabera asko dago, mendate seriorik ere ez, eta nik uste dut gaur pelotoia lotuta ekartzeko moduko ibilbidea egon badagoela. Eta horretarako, bi arrazoi aipatuko nituzke. Alde batetik, astebeteko itzulietan, liderrak ere lehendabiziko postuari eutsi egina izaten dio, eta Bora lehen ikusi dugu lanean, eta gero sprintaren alde berezik iruditzen zait, Ineosek egingo duela. Lehen urtean, Bastidan, esprintean lehendabiziko etapa irabazi zuen txirrendularia, etan jaiter hemen da, eta uste dut, bakarra aipatzekotan, dozen erdi bat ere egon daitezke, baina bakarra aipatzekotan 25 urteko Britaniarra aipatuko nukeela gaurko etapa irabazteko favorito nagusitzat. Hori gertatuko bada, aurrez etapa lasterketa buruan egiten ari diren, 5 lagunak harrapatu beharko ditu pelotoiak, boskotean, hasieratik egin den iesaldian, Azparren anaiak, Alfonso Arroyo, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon guztioi, hementxe gara behin bidarra igarota. Lasterketa buruan 5 ziren etapa hasieratik, baina bidarrai pasata hor mokuka hasi dira, haizea kontra zutela eta atzean geratu dena Kerfarmako Iban Kobo da. Beraz, lau dira buruan, Burgos BHko Jetzebol, Euskaltel Euskadiko Endeko Itzazparren, bere anaia Xabier Mikel Azparren Q26 puntu bostekoa, eta Total Energies taldeko Alexis Villermo, Frantziarra 3 minutu terdi inguruko tartea daramate, buruan doazenek eta atzean, haizeak gogor jotzen du, nahi duenak badu bide honetan zerbait egiterik, eta aipatu behar, horre eroriren bat izan dela, horrez duela kilometro batzuk pelotoian, lurrera joan direlako besteak beste, Jonathan Astra eta Jon Izagirre, ez da zerrari gertatu, baina, hori besterik ez esan bezala, buruan, lau gizon, Endeko Itzazparren, berandaia Xabier Mikel, Jetzebol, eta Alexis Villermo, behin bidarra igarota. Eta hortxari gara ikusten, 3 minutu terdiko aldea du, iesaldiak esan duguna ordea, ibilbide itoa, erabat itoa, ez dago, ordekan metro bakar bat ere, mendate puntuagarri bakarra eta pakasieran izan du, saninazioko igoera, eta geroztik ordabiltza gora, eta behera. Atzokoa berritu behar dugu, atzo Roglic irabazi zuen Irunen erlojupeko 10 kilometroko saioa, Primoz Roglic, Xabier, 5. erlojupeko itzulian, honen bestez konta horrekin zuen lehia, hautsi du Esloveniarrak bere alde. Erlojoaren kontrako saioan espezialista handia da, eta uste dut orain iruditan daukagun erori horrek ere erraztu ziola garaipena lortzea. Renko Benepoel munduko txapeldun izan da, berarentzat ere helburu nagusi atzoko erlojoaren kontrako saio irabaztea izan zen, hor atzerapen pixka bat izan zuen, konzentrazio galdu ere bai eta naiz eta azkenean dena eman zuen, ezin izan zuen garaipena lortu. Edozen moduz uste dut atzoko erlojoaren kontrako saioak ez zuela aparteko ustekabekorik utzi, eta pozgarri hori da. Ez honean eta ez txarrean, gauzak gutxi gora bera, espero bezala gertatu zela eta favorito guztiak garaipenaren lehiarako moduan daudela. Roglic honen bestez, garaile Roglic beste behin, mailotoria soinean dugula. Ari da etapa egiten, bigarren bain geratu zen, ustekabeko izan zen neurri batean, 3. Eskilmose, hori ere neurri batean azaldu zen lekoan azaltzea ustekabekoa, iruditzen zegun, horrezko postuetan egiteko moduko gizon zela Danimarkarra, baina hain aurrean, eta bereziki Ebenepoelen edo Binegoren aurretik sailkatzea, esan dakoa, neurri batean ustekabekoa. Hor daude, 4. Ebenepol, 5. Binego, 15 segundora, gero Bokelan, arkea taldeko Frantziarra,
Egia esan denboraldi hasieran erlojupeko politak eginda da, irabazita ere bai, Besailesen eta Proventzan, Ayuso, 7. Schachmann, Zumarragan irabazi zuen, Alemaniar 8. Izan Haiter, 9. eta Jon Izagirre 10. eta Izan Haiter, esan behar da, Xavier, segundo bakar batera izan zela mugarrian gero, Izan Haiterrek, zorte txarra izan zuen. Euria harrapatu baitzuen, erauntxe harrapatu zuen, eta errepide bustian egin behar izan zuen saio amaiera. Aurrera egingo dugu, ze euria aipatuta, hemen zenbait mapetan ikusi dugu, agian zaparrada hundinen bat izango dugula hemen helmuga inguru honetan, minutu gutxi batzu barru. Beraz, aurrera egin behar dugu programarekin. Itzuliak 100 urte ditu aurten, 1924an egin zen aurreneko ekitaldia. Eta harrigarria iruditu kobazaigu ere, aurreneko ekitaldian ere, Ipar Euskal Herrian ibili zen Euskal Herriko itzulia. Iruñetik abiatu zen etapa, Donostiara bidean, Zuberoatik barrena ibili zen, Ibainetatik sartu zen, Oskiz eigo zuten, eta esan bezala gero Donostian izan zuen amaiera. 1924ko kontuak dira, geroztik, 100 urte pasa dira, eta hementxe duzue, 100 urteotan itzuliak izan duen historia. 100 urte bete dira Euskal Herriko itzulia hasi zenetik, naiz eta urtengoa 73. ekitaldia izan. Excelsior egunkariak bultzatuta 1924an hasi zen. Lehen ekitaldi hartan, Pelizia anaiak, Franzi eta Henri, jaun eta jabe izan ziren, 3 etapetatik 2 irabazita eta sailkapen nagusiko lehen bitokiak eskuratuta. 1935 urtera arte iraun zuen lehen etapa honek. Urte hartan Gino Bartali handia nagusitu zen. 1936koa gerrak zapuztu zuen. Etenaldia luzea izan zen, 1979 artekoa. Bien bitartean, 1952an, Eibartarrek, bizikleta gintzan herri honek zuen indarra baliatuz, Eibarko bizikleta izeneko lasterketa antolatzeari ekin zioten. 1979an diru arazoak tarteko, berpiztutako Euskal Herriko itzuliarekin bat egitea erabaki zuten. Akordioa 1973an hautsi zen. Hortik aurrera bakoitzak bere bidea egin zuen, eta gorabehera askoren ondoren, Euskal Telebistak bultzatuta, 2 lasterketek berriro elkartzea erabaki zuten 2009an. Kirolarroari dagokionez, sailkapen nagusian garaipenik gehien lortu dutenak González Linares eta Alberto Contador izan dira, 4. Etapei dagokienez ostera, Txomin Perurena eta Sean Kelly ditugu lidertzan, bakoitzak 11 lortu dituelarik. Itxia den arren, Oiartzuarrak ez zuen behin ere sailkapen nagusia bereganatu. Mendeurrena ospatzeko sailkapen ezberdinetako mailotak bereziak izango dira, eta gainera antolatzaileek mailot berde bat jarri dute salgai, zale guztiek erosi ahal izan dezaten. 100 urte eta horra aipatu dugu Pedro Mario
I mean, it's hard to say. On one hand, yes, for sure will be quite a fight for the break because yes, the breakaway has definitely a chance. And on the other, yeah, I mean, it's also not so many sprint days, if you can say it. So yeah, we will see how it develops for the day. Iesaldi indartsu bat egiten bada, aukerak izan alditu, baina uste dute pelotoiak esprinerako lana ingo duela. Egia da ez daudela igual txirrindulari azkar asko ez daude, baina bueno, azkenen txirrindulari azkar hoientzako izan daiteken aukera garbina gaur izan daiteke, eta ordu nik uste talde kontrolatu ingo dutela amaiera, esprineko amaiera hortarako, ez? Eta bueno, batez hori, liderrak lagundu, iesalitan egon, eta egunetik egunea hobera joten saiatu. Eta hortxe dira, irterako irudiak. Irunen, ordu bat eta erdiak inguruan, ekin dio pelotoiak bigarren etaponi. Eta hor dituzue, hemendik elmugatik pasa diren unean, orain dela ordu erdi inguru, pasa da lasterketa kanboko helmuga honetatik, lagunak elkarrekin, Xabier Mikel Azparrenek, esan digu, iesaldian sartzeko ahaleginak egingo zituela, egin eta harrapatu egin du. Eta anaiak ere bai, anaiak gazteak ere bai. Anaiak, Azparrendarrak eta beste anai batzuk ere bai dira hemen, Kofidisen, Izagirretarrak. Baina ez dakit, inoiz, egoera horrelako, gian izango zen, baina bi anai. 5 laguneko iesaldian eta bi anai tartean. Artxiboetan begiratu beharko genuke, baina uste dut ez dela batera erraza bi anaia elkarrekin iesaldi batean sartu eta protagonista izatea, eta uste dut Azparrendarren etxean gaur seguraski benetan harro izango direla. Zuzenekora egin behar dugu, bai, orantxe esan diate barruti Jaiztarrak Bilbon, baina, bueno, gura beste erabateko etapa izan genuen orain, eguneko iesaldian dira bata zein beste Azparrendarrak. Esan dakoa, errepide egin behar dugu, iesaldia zertan den, Azparrendarrak zertan diren, tarte labur bat eta orantxe sartuko gara. Hirugarren itzulia dago jokoan eta bigarren etapa atzo erlojupeko izan ondoren gaur Irundik kanborako ari da egiten Euskal Herriko itzulia, esan dizuegu iesaldia dugu Azparrendarrak tartean bata 36.5 talde suitzarrarekin, beste etxeko taldearekin, Euskal Teleuskadirekin, Enekoitz gazteena eta hoiekin batera, hor izan ditugu Billermoz, hor izan da Kobo, hor izan da Jetxebol, ez da orain boskoteak bat galdu duen. Giroa hainbestean, lehen epelago izan dugu, eguerdi inguruan 21 gradu izan ditugu kanboko helmuga honetan, zeru argi, orain aldean oso argi, esango nuke, ostarte zabalak, eta orain, haize aldatu du, eta mapak erakutsi dizkiguten lagun batzuek, eta mapetan ikusten da, zaparra da arrisko handia dagoela, une batetik bestera, kanboko helmuga inguru honetan, hortze dituze, mailotak, horia roglitzena da, berdea ere roglitzena da, bainek darama, mendikoa ere roglitzena da, haiterrek darama, eta gazterik onenaren mailota, hori bai, hori bere nagusiak darama, Juan Ayuso, UAEko ziklista dugu, bere aurreneko itzulian gazterik onenaren mailota jantzita, eta hortxe laukotea, hortxe aipatutako ieslariak, hortxe bi anaiak Azparrendarrak, Billermoz eta Jetxebolekin, Ken Farmako Iban Kobo geratu da, ia noraino eramaten duten iesaldia, 3 minututik gorako tartearekin baita une honetan laukotea. Pelotoiak ez du aparteko borondaterik izan, nahikoa motzean lortu du iesaldia, hau leheno 5 lagun izan direnean ere, inoiz ez dute izan 4 minutu igorako tartea, eta horrek erakusten du bora taldeak gauzak serio hartu dituela eta ez duela berrikitarik nahi. Azken batean, diferentzi hori asko handituz gero azken kilometroetan, akaso, galtzak betelan izan zizaketen eta pentsatzen dut jakingo dutela,
iesaldi hau hainbestean lotu ezkero gero azken kilometroetan. Esprinta ziurtatu nahirik ibiliko diren taldek ere esku bat lanean jarriko dutela, haiek ere lagunduko dietela eta horren bestez esfortzu gutxiagorekin beraiek nahi duten Roglicen elastiko horiaren defensa onna egingo dutela. Aurren ondari dira saiatzen, begiratzen olako pedalkolpearekin Xabier Mikel Azparren ari gara ikusten eta erreleboetan oso zintzo, aldian lehen ikusi dugu eskuin ukalondorekin nola erreleboak eskatu dizkien bere ieskidei, Bilarmezore eskarmentu ikeragarria duen txirrindularia da, besteak beste Frantziako Turen etapa garaipen bat ere badu eta badakite hauek lanean beltzaritu behar dutela, diferentzia pixkanaka pelotoiak bere aldera baitarama, alegia gero eta txikiagoa da. Xabier Mikel Azparrenek arazotxoak izan ditu. Xabier Mikel Azparren joan zen larun batean, Indurain sarean izan zen, ez zuen amaitu. Egia esan geldialdi batean ondoren... Iesaldian sartu zen orduan ere? Bai, iesaldian ibili zen. Eta gero erretiratu egin zen, egia esan. Bai, tendoiren batean eta umeroan edo arazoak izan ditu eta bere buruarekin ere pixka bat harrituta badago. 3 aste omen dira berak arazo horiek izan zituela, horren berririk ez zuten eman, baina behar bezala entrenatu ezinik egonda eta orain bulturreko lasterketa batean, etxeko lasterketan parte hartzen aritzea eta motivazioz beti oso osatuta izaten da, oso txirrendulari borrokalaria da eta dabilen lekuan agertzea gustatzen zaion horitarikoa, beraz pentsatzen dut baduela meritua egin duen prozesu hori hain azkar konpondu izan. Lehiaketaren berri man berdizugu, ezertan hasi aurretik. Atzoko galdera podiuma zen, bai. Zein den itzuliko podiuma gehienetan zapaldutako euskal ziklista eta aukeren artean, Jon Izagirre zen, aukera zuzena, 6 aldiz zapaldutako baita Jon Izagirre itzuliko podiuma. 5 aldiz zapaldu zuen Julian Gorospek, 5 aldiz zapaldutakoa da baita Marino Lejarreta bera ere, eta Miguel Marilasa bere beste gure aukerak 4 podium ditu Euskal Herriko itzulian. Arkaitz Aginagalde zarauztarrak jasoko du saria. Eta gaurko galderak, honela dio, itzuliak aurreneko etapa maiera Baionan izan zuenean, zeinek irabazi zuen? Urteak dira, 1925ean izan zuen itzuliak aurreneko etapa maiera. Lapurdin, Baionan, hiriburuan. Eta zeinek irabazi zuen? Mariano Cañardo, Gino Bartalio eta Federico Ezkerra dituzue aukeren artean. Utzi zuen erantzunak. Instagrameko kontuan sartu behar duzu horretarako lehiaketan parte hartzeko. Eta gero programa maieran erakutsiko dizugu mailota erakusteko modukoa baita. Egunero zozketan daukagun mailota. Alfontxo, aurrera. Bai, oraintxe hitz egingo dugu eguneko lehengo protagonistarekin, Pello Laberriarekin, Euskal Tele Euskadiko zuzendariarekin, hemen da iesaldian, Eneko Hitze Azparren sartuta. Bueno, Pello, lehen helburua beteta, iesaldian sartuta. Bueno, pelotoiak ez du larregi ematen, 3 minututerriko aldea dauka iesaldiak. Bai, bueno, ez, helburue bete deu, helburue azkenen euneko iesaldin sartzea zen, gero mendie disputatzea, baina, bueno, bagenekin jende oso azkarra gendukela iesaldi hontan, eta ez zala erreza izango. Halare menaike aurpegi emanez, eta hori, ez, Katalunian ikusi deu ekipo handi hauek ez duela tarte handi ikusten iesaldintzako, baina, bueno, gurea egiten saiauko gea, 3 minutu terdiko tartea damakigu, eta seguro nau hauek urrutia iritsiko diela, maila handiko txirrindulari die, Eneko Hitz oso maila honen dau, eta beste 3eke bakigu ze mailatan daren. Ibilbide gogaikarria, Bai, ikuste atorri nintzen aurreko baten Jorge beakin, eta bueno, oso ibilbide politia ez da. Pentsatzen genduen erabakigarrikoa igual izango zala, baina bueno, azken nahiko gora beratxue da, baina errepidek ez die espero gendun bezain txarrak, ez da, errepide nahiko nadie, gero daukego 200 kilometron Azparneko nahiko paso komplikatu badaukeu, eta hor aztibili barko dugu, batzen zepe gertatzen da, baina bueno, nik uste gutzako oso ondo hasi dela itzuli, atzo krono hon bat ingendun, eta gaurko gimorobitzen duen. Eskerrik asko, Pello. Eskerrik asko zuei. Pello Laberria, Buzkoarra, Oierritarra, eta Eneko Hitz Azparren, 3. da. Gaur itzulian, iesaldia harrapatuta 3. aurtengo denboraldian, bere aurreneko agerraldia. Alulako turren egin baitzuen, 2. etapan. 34 kilometrora amaitu zen, egun hartan Eneko Hitz Azparrenen iesaldia eta bere 2. Ogran Kaminon, Galiziako errepidetan, 2. etapan Ogran Kaminon ere.
Txantadara bidean egin zuten etapan, talde handi xamarra izan zen ordukoa, Berbik, Arkas, Molenar, Pietrobon, Uriarte, Esbetz, Diaz, eta gehien Molenarrek irauntzuen. Gero, Binegoren erakustaldiak eman zion amaiera egunari. Ia gaur noraino eramaten duten iesaldia, 18 gradu, zerua era bat lainotuta, era bat ilundu du, halako giroa izan dugu goizean eta haize aldatu du eta esan duguna, agian zaparradaren bat izan liteke hemen minutu gutxi batzu barru. Atzo ere galanta bota zuen, Irunen helmugan, zorionez gutxi irauntziak, ea pasatzen duen, hotzik eta ez dago. Hori bai, goizean, etorri garenean, dezente epelago. Pelotoi handia, gogoratu pelotoi horretan, Primoz Roglic mailotoriarekin. Hemen ieslariak, Villermoz, turrean etapa irabaztako da Villermoz, igotzaile, igoera laburretan erritmo aldaketa bizi-bizia duen gizona. Mir de Bertaineko ailegaera orain digondo gogoan daukagu, Xavier, Villermoz, uste dut urasi izan zela, bere kiroi ibilbideko handiena, gero agerraldi politak egin izan ditu, bat baino gehiago, erorikoak eta lesioak eta ere asko izan ditu, eta orain iaz, esango nuke, azkeneko bizpairu urteotan ja pitima bera eginda da bilela. Nabarmen bera, 2015ean lortu zuen Mur de Bretañan etapa garaipena, eta Mur de Bretaña aipatu da jendeak segurazki gogoan izango duan Mati van der Poel handiek ere irabazi zuela, antxe bertan irabazi zuen eta horregatik uste dut azpimarratzeko moduko lekuan nagusitu zela eta bere soslaia zein izan daiteken garbi erakusteko moduko ere bai. Bere azken garaipena Dauphinen 2022an lortu zuen, baina zugu esan bezala arazo fisiko izugarriak izan ditu eta eroriekin komeria asko gainera. 2014an bertan ere entrenatzen ari zela erori eta esku hautsi zuen, 2017an auto bateko eta orno bat hautsi zion eta handik aurrera geroia bizkarrarekin eta arazo asko izan du, eskapulera hausitakoa da, eta pelbisa, mokorra, denak hautsia ditu eta esan daiteke iaia Pozo Biboren antzeko kasu bat dela. Han eta hemen erori eta gero ez harritzekoa bere gorputzak bere egin izana. Ja, adinen ere aurrera joan da dago, pentsa lehen aipatu dugun garaipena orain dela 9 urtekoa da, orain 35 urte ditu, eta lehen garaipena lehiatzeko gaitasuna bazuen orain iesaldietan eta sartuta konformatu behar izaten. Eta urten, amaituko du kontratua. Bataz bestekoa, 52 kilometro ordukoa. Euskaltel Euskadi, Enekoitz Azparrenekin iesaldian. Euskaltel Euskadik, iesaldiak izango ditu, jomugan. Esan du Pello Laberriak, argi esan ere. Gaur egun, Olturreko lasterketa hauetan dagoen mailarekin. Ez da, apurrik ere ez dutela usten hauek, bestentzat. Exigentzia handia dago eta talde apalentzat erronka ikeragarria da, ia gainditu ezineko langa jartzen diete Ulturreko taldeek, eta gaur horren beste adibide bat ikusi dugu. Hasieratik Bora taldeak Ruger Adria jarri du, Bob Jungels ere hor dago, eta itzulia Ulturreko lasterketa da, puntu asko, gauza asko daude hemen jokoan. Atzo ere esan genuen, Pogačarrez beste itzulia handietako favorito handi nagusi guztiak bertan dira, horiek elkarren artean lehietu egina izaten dute, beraien palmaresa diztiraz hornitu eta horrelako lasterketak irabazita erdiesten da hori, beraz zer barkatzeko ez daude, eta aleginaren poderioz horrelako iesaldi bat harrapatu ezkero ere, gustora ez baita ahuntzaren gauerdiko ez dula, lehen da biziko kilometroetan, hainbeste denboran, telebista aurrean eta norberak bere babeslea eta taldearen izaera erakustea. Coronamos este repecho y tenemos una zona más favorable, con algún repechillo, pero mucho más favorable. La diferencia 3:30 más o menos, estáis ahí todo el día, no te olvides, los 4 hay relevos, todos gastando lo mismo y vete comiendo y bebiendo que todavía queda mucha etapa. Rubén Pérez, ziklista hoia, zaldi bartarra, Burgosko autoetako batean, Jatxe Bol bere mutila, joan zen larun batean. Xabier Mikel Azparren bezalaxe, Induren sarian, eguneko iesaldean ibili zen. Txomin Juaristi, Javier Serrano, Johansen, Leider, Jose Maria García, eta Jatxe Bolek osatu zuten Induren sariko eguneko iesaldia. Herberetarra da, Jatxe Bol, 34 urte ditu, eta urte batzu badara matzaia da, Burgos taldean, hau Kolombialdean ibili zen,
bere aurreneko urtetan honek emaztea Mexikarra du. Eta 2018 azkerozti, Espainiako taldean dabil. Hoxe da Fermin, iparraldeko postala. Belaze ardien bazka gozoa bazterretan, eta aski etxetxo eta basarri koloredunak. Gorri ezpada berdez, ornituak, paraje zoragarria eta Euskal Herriaren postal bikaina. Zabalduko du mundura beste behin Euskal Herriko itzulia. Inguru zoragarria ikusteko ez ezik ibiltzeko ere bai. Bizikleta hartu eta inguru hauetan imagina jende ibiltzen da eta ez da harritzekoa. Horrelako inguruak eta trafikoz eta hain egoki izanik bizikleta zalearentzat, ibilbidea, horixe, agian ito xamarra, lasai xamarri hori nahi duenarentzat horixe txarra. Kirol maila desente xamarra eskatzen du orain ere ikusten ari gara, batzuetan gora, beste batzuetan bera, zeinen ibilbide gogaikarria den. Muinuak eta ez dira oso gogorrak, penditzik eragarririk ez dago, eta gero egia da, iparraldean baserriz baserri, erriska joateko batetik bestera errepide bat baino gehiago dagoela, errepide sare bigarren mailakoa behintzat oso zabala eta oso aberatsa da, eta horregatik trafiko desente dauden lekuei iskin egin eta bide baketsuan eta txorien kantu zoragarria belarriak goxatzen dituela ibiltzeko paraje benetan harrigarria da, iparraldean txirrindulari zale batek topa lezakeena. Eta jende harretu dingo da, lehen aipatu dugu, baina 1924an itzuliak aurreneko ekitaldia izan zuenean, iparraldean, bigarren etapan kilometro asko egin zituzten. Maule bertatik ere pasa ziren, Iruñetik abiatu zen etapa, Ibainetatik barrena. Sartu zen iparraldera, Luzaidetik barrena, Oskizei gozuten egun hartan, eta gero iparraldean kilometro asko egin eta Donostiraino egin zuten, Donostirainoko bidea egin zuten. Hori 1924an esan bezala. Eta iparraldean aurreneko helmuga 1925an Baionak izan zuen. Tino Bartalik irabazi zuen egun hartan. Eta azkenekoz, Miarritzen izan zuen itzuliak etapa amaiera 1978an. Alegia, orain 56 urte Leitzatik abiatu zen etapa. Eta etapak aurreneko kilometroetan Jose Luis Maioz eta Ismael Lejarreta izan zituen protagonista. Igoeretan uitzi bitan ere igo zuten egun hartan. Esan bezala bien arteko lehia izan zen mendeko sailkapenerako. Gero etapa Jose Luis Viejok irabazi zuen, Andres Oliva eta biak helmugaratu ziren eta Viejo izan zen azkarna eta taldetxoa 8 segundora sartu zen. Ordiales buru zela, Ordiales, Miguel Marilasa, Javier Elorriaga, Txomin Peruren azena hori izan zen. Helmugan ordena, biarrizko helmugako etapan, 78ko itzulia, Jose Antonio González Linaresek irabazi zuen. Enrique Zima eta Jose Nazabal izan zituen aldamenean, kantabriarrak. Diferentziare azken 10 kilometro hauetan iesaldiak ondo eutsi dio, 3 minutu eta 20, 3 minutu eta 25 tarte horretan. Baina egin kontu pelotoian, 2 lagun bakarrik ikusten ditugu buruan. 2 lagunek laukote baten lanari modu horretan eusten baldin badie, pelotoian ez da jende asko nekatzen ari, borak baditu baliabide hobeak eta baliabide gehiago ere bai, erritmoa bizitzeko azken kilometroetan, eta gero horri erantsi bertzaio teorian behintzat, esprintaren aldeko apustu egingo duten taldeek, eta horien artean esango nuke, Ineos taldeak behintzat erantzungizun handi hartuko duela, lehen urtean Bastidan Etan Jaiterrek etapa garaipena lortuta uste dut bere buruarengan konfiantza izango duela berak eta baita taldeak ere, besteak beste, atzo errojoaren kontrako saioan 9. postu sailkatuta erakutsi duelako denboraldi hasieran ez bezala orain pedal kolpe onarekin dagoela. Etan Jaiter garailea da gainera, Poloniako turra irabazia du, Norvegiako ere bai, Norvegien 3 etapa garaipen baditu, Erromandian, Worldtourreko lasterketa batean 3 etapa garaipen baditu eta iaz ere oso oroitzapen onak izan zituen itzulia. Beraz uste dut azken kilometroetan lotura lana egiteko eta esprinta ziurtatzeko ahalegin horretan
Ineos taldeare arituko dela. Eta gero pentsatzen dut, atzo aipatu genuen Movistar taldeak taldeburu sendorik ez dauka, eta Alex Aranbururekin ondo balego behintzat, edota Gonzalo Serranorekin hemen aukeraren bat izan lezake, gogoan izan Isaac del Toro, 20 urteko mexikarrak, aurten denboraldi hasieran Down Underren etapa garaipena lortu zuenean, azken kilometroetan pelotari aurre hartuta irabazi zuela, harentzat ere ez da bat ere aldrebesa, Kevin Baukelanek atzo errojoaren kontrako saio ona egin zuen, bere palmaresan ageri dira, gaurkoaren tankerako amaieretan etapa garaipenak, eta bai Archie Ryan eta horrelako gizonak ere mugitu daitezke. Beraz, horrekin guztiarekin esan nahi dut, pelotoian oraindik ahalmen asko dagoela iesaldi hori zapuzteko. Eta hori zen, euritantak hasi dira, errepidean, eta apurka badare, ziklistak autoetara jaisten ari dira, euritakoak hartzen. Eta duela gutxi, Victor de la Partek bizikleta aldatu behar izan du, eta oraintxe sartuko da pelotoian, Euskalteleko Gasteiztarra. Izen batzuk aipatu dituzu, Xabier, beste batzuk ere badira, eta ikusita zen nolako sprinter aukera dagoen gaurko pelotoi honetan, batez ere kontuan izan da denboraldi hasieran zenbait probetan nolako amaierak eskaini dizkiguten, Lapeira azpimarratuko nuke. Age Bierre Decathlon taldeko Pol Lapeira. Eta Gregoire... Lasterketa batean baino gehiagotan gauza bera egin baitu. Pelotoia ustekabean harrapatu, bat irabazi ere bai, eta beste bitan irabaztear izan zen. Baina oso mugimendu txalogarriak eskainita da Pol Lapeira gaztea, aurten denboraldi hasieran egun bakarreko zenbait probetan. Bi proba irabazi ditu egun batekoak, eta gutxi gora bera gaurkoaren tankerako ibilbidea izan dutenak. Luarko klasikoa eta Xole Paide Lua berak eta sasoiko gainera, izan ere aurreko hilaren amaieran, azkeneko astean lortu zituen garaipen biak, bata bestearen atzetik, amaira aldera, hilaren 16an eta 17an, eta Lapeira uste dut aintzat hartzeko moduko beste gizon bat izan daitekela. Buitrago bera ere uste dut hemen sartzeko modukoa dela, eta ikusten dena da, izenagia eta zerrenda nahi adina luzatu daiteke, baina 8-10 lagunek behintzat, seguraski sinestuko dute eta amestuko dute gaur garaipena lortu dezaketela. Horrekin guztiarekin, azken batean, konklusioa berbera da. Pelotoian talde asko egon daiteke lanerako eta iesaldiak denborak aurrera eginela, gero eta komplikatuagoa izango du orain arteko privilegiozko postu horri eustea. Gainsaria dago etapan, gainsaria dago esprinean, azken esprinean, gainsaria dago helmugaratzean. 10 segundo izango ditu aurrenekoak, 6 segundo bigarrenak, 4 segundo hirugarrenak. Ez harritu, liderren bat hor etapa amaieran buru-buruan azaltzea. Kontuan izan da ondorengo egunetan ere gainsariek garrantzi handia izango dutela, aukera badute behintzat, iruditzen zait, batzuk aleginak egingo dituztela, gaur bertan etapan postuna egin eta gainsaria hartzen. Pelotoia Borak Dakar, egun guztian gainera, Borak Dakar lotuta. Adria da gehien bat, buruan ikusi duguna. Lehen hemen 49. kilometroan kanboko tarteko helmugati pasa dira, eta han ere bera pasada pelotoiaren buruan, bere gurpilean Bob Jungels, eta gero Alemaniako txapelduna Buchmann dago hor, gero Sobrero dago, Schachmann ere bai, Hindley mendate seriagoetan, eta gauza gehiago gaiztotzen direnean lanerako prest izango du Roglicek, izan genezake ia Roger Adriak daramala pelotoia kontrolpea. Bai, beste protagonista dago hemen, Matxin, UAEko managerrarekin gaude. Bueno, arratsaldeon, Josean, ayer no ganasteis, pero el equipo demostró que está en un muy buen momento de forma. Bueno, la verdad que mejor estaba Roglic, la verdad que sí. En las contrarreloj últimamente solemos hacer buenos resultados, se ha trabajado mucho la especialización y la verdad es que partimos siempre con la opción de ganar. Ayer Roglic estuvo más fuerte y felicitarle simplemente. Tenéis muchas balas ahí, Jay Vine, McNulty, Ayuso. Bueno, intentaremos sobre todo en la guerra que hay entre Vingegaard, Roglic, Renko Evenepoel, emerger y buscar alguna opción entre ellos. Hoy la etapa al sprint, ¿no? Sí, es lo probable, la verdad que sí. Lo que pasa es que habrá un poquito de pelea, posiblemente está 8 kilómetros el sprint especial con bonificación y posiblemente haya un poco de movimiento. Agur. Roger Adria, bera ere ez da gizona proposa esprinerako, ez da gizona alderebesa esprinerako, abiadura punta politeko
gizona da, katalana. Hemen Ateri, oraingoz Ateri, baina esan dizuegu, zenbait mapatan erauntxia markatzen duela puntu honetan txe, helmuga inguru honetan. Lankideok... Tanta batzu badira, baina erauntxirik ez oraingoz, Alfontxo. Erauntxirik ez oraingoz. Ez, erauntxirik ez, eta ez dugu behar horrelakorik, Ezpretan izango da. Gainsaria banatuko duen esprina. Eta urrena esan dakoa, helmugan. Kanboko helmugan. Azparren anaiak, biak buruan Xavier Mikel eta Enekoitz bere gurpilean. Xavier Mikel larun batean iesaldian ibilita da, baita Burgos BH-ko Jetx Bollere. Enekoitz Azparren. Hortxe dira, Fermin orain, Azparnen. Oraintxe Azparneko herria zeharkatzen. Eta hor ere aldapatxoa. Nekazangoak lehenaz gainere berotzeko beste arrazoi bat. Eta unero ikusten ditugu, aldapatxoetan erritmoa ezinbestea motelduta, garapenak gora, garapen arinekin, eta gero behin kasko harrapatzen dutenean, muinuan bera, abiedura izugarrian, postura aerodinamiko hartu eta garapenik luzenak sartu eta ziztu bizi-bizian, gora eta bera. Xavier Mikel Azparrenek joaristiri lehiatu zizkion, mendiko pasaerak, induren sarian, gero pote eginda geratu zen, Xavier Mikel Azparren. Eta gaur, zer moduz moldatzen den, hainbeste kilometro lasterketa buruan egin ondoren, ibilbide honetan egia esan, ibilbide honek asko lapurtzen du eta hemen gordetzeko aukerarik ez dago, nola llegatzen diren azken kilometroetara. Olatuak itxasbazterreko harria nolaxe, horrelaxe igatzen du txirrendularia horrelako ibilbideko gaikarriak. Beti igurtzi bat eta igurtzi horrek indarra lapurtu egiten du. Azkenean, asko jo ezkero, ia zer gabe guzteraino. Erlojoaren kontrako espezialista izan da, Xavier Mikel Azparren bere kiroli bilbide laburrean, Espainiako txapeldun izan zen, 23 urtepekoetan. Eta nahia debutaria da itzulian, nahia gazteagoa da. Nahia Euskadira eta 23an pasa zen. Pelotoian ja mugimendu pixka bat somatzen denean, eskuinaldetik Quick Step taldeko gizonak aurreratu dira, eta horrek nahi ez da ere abiedura handitzeak hartzen du eta diferentzia horren lekuko. 3 minutu eta 3 segundura jaitsi dute, aurki 3 minutuko langa botako dute, eta behin azkenan 50 kilometrodan sartuta, hor lehiare izango da, zenbait errepide estuantzekoetan pelotoi buruan eta ondo kokatuta ibiltzeko, eta horredanak iesaldi herri kalte egingo dira. Azparren eta hemen etapak zein urtetan izan diren aipatu dugu, esan ez duguna da, hemen ziklista batzuk izan direla, protagonista izan diren ziklista gainera, munduko txapeldun bat izan da hemen, Euskadin ibilizena, Romen Sikar, baina hemen aurrez ere, Xavier, Lapurdin bereziki, Lapebitarrak, anaiak, protagonista turrean izan ziren, bai Roger ala gehi. Turre irabazitako gainera, Roger. Paul Maie, pentsa, turrean protagonista hundia izana bere garaian, Marcel Kei, jauetzen lapurtarra, hau zuberotara zen, Zalgizekoa, etapa garailea, Frantziako turrean, eta azken otuetan, Roman Sikarreko batera aurrez Thierry Elizalde, aurreneko Euskadiko taldeko partaidea, eta gerora Loak Xetut, Pierre Cazot, sortze zokerez banaiz biharnotarra, baina harreman handia izan duen Euskal Herriarekin, eta Cyril Barte bera ere biharnotarra da izatez, ama Baionarra du, Euskadi Muriasekin ibili zen. Cyril Bart oraindik errepidean da, oraindik lehiatzen hori da, Cyril Bart. Omar Fraile amenatzean, autora jaitsi eta aginduak edo zehatz-mehatz jasotzen, ea aldez aurretik prestautako plangintzan inolako aldaketarik edo baduten. Omar Frailek uste dut gaur lan bikaina egin dezakela,
Ethan Hayterren mesedetan. Pitcockentzat ere uste dut amaiera oso nazela, eta horregatik atzo berak mokorrean kolpe datza hartu eta erretiretu beharra izan aurretik gaurko etaparako Pitcock nik alako borobil gorri batekin markatuan neukan, baina ura ezean eta Hayter iakasik aukera hobeare hortxe daukate, iaz bastida nagusitu zen gizona, txirrendulari garailea, bereziki talde txikietan, eta gora berak izaten diren lekuetan, eta horregatik uste dut Ineosek azken kilometroetan ardura berez izango duela, eta sprint bideratzaile lanak egiteko, uste dut Santurtzierra benetan txirrendulari oso aproposa dela, zer esanik ez, Miguel Kwiatkowski eta Jonathan Castroviejo ere, hor arazo gehiago izango ditu Carlos Rodríguezek edo eta Brandon Riberak, baina azken kilometroetan eta Hayterrek, Jonathan Castroviejo, Omar Fraile eta Kwiatkowski inguruan baldin baditu, konpondu beharrekoa segurazki, eskarmentuagatik behintzat konponduko dituzte. Orantxe serita, orantxe zutik, orantxe platera undira, urrenak ikira, eta aldea ia 3 minutuko langa botatu pelotoiak, aldea behera doa. Bai, albiste txar hori jaso dute. Ibilbidea komplikatua da ikuspegi orotatik. Esfortzuari ere neurri hartu behar zaio, aldapan gora gehiegi iztutu ezkero gero ordekan garapen luzea mugitzeko ere zailtasun gehiago izaten da, garapenak egokitu egin behar dira, sarri egin behar dira hoiek, aldapa berakoan teknikoki begira orantxe bertan pasatzen ari diren bihurgune hori, goruntza ez dauka aparteko arazorik, baina beruntzakoan ere izan dituzte, horren tankerakoak eta itxusiagoak ere bai, eta horregatik han ere egokitu egin behar da. Eta lehen egindako aipuaren adibidea orantxeari gara ikusten, Ineos taldea jarri da pelotoi buruan, aipatu bezala, favorito nagusietako bat. Ethan Hayter denez, pelotoiari erritmoa bizitu, eta esprinta ziurtatzeko helburu garbiarekin. Ez dugu esan, baina Xabier Mikel Azparren izango litzateke, maillot horiaren jabe honetan. Horra alde horretan, UAEko txirrindulari hori, buruan joan Brandon Riberaren ezkerreltara dagoena, orain datorna ez, baina Brandon McNulty da, gaur 26 urte egin dituen txirrindularia, eta zorionak eta kantatu, eta kandelatxo itzali beharren izan dela uste dut hasiera. UAEkoa, begibistan duguna, gorrarrieta da, irudian horren ezkitatu gintzego. Totan Energikoak, Guillermo zen taldekideak, Jonathan Castroviejo, Brandon McNulty, orain eskubian dagoen UAEko hori, bigote duna. Eta bere eskuinetara pixka bat aurreratuta, Igor Arrieta. Hemen Hayter. Hades. Hauxe da favorito nagusia. Maiotarekin, Hayter. Bueno, gure ustez. Beste norbaiten aipua egin dezakete eta zilegide hori ere. Ezkaita erraza, sprinter garbirik edo petorik ez dagoelarik inoren alde gauzak hain garbi ikustea. Itzuliko pelotoiak baja bat izan du, Prusenski erretiratu da estanakoa. Zer izan duen lasterketa usteko, ez baita parteko zalapartarik izan pelotoian, zen ondo dengo, gaitxorik ibiliko da. Eta biter dira, une honetan pelotoia eta aparteko jori gabe. Ikusten da, pelotoia errepidaren zabalera guztia hartuta doala, bilbil eginda doa pelotoia. Horrek ere ikusten den nolako almena daukan pelotoiak. Pelotoiak normalean jomuga bat jartzen duenean lortu egiten du. Are eta errazago, helburu horren atzetik talde bat baino gehiago baldin badabiltza. Elkarren anparoan eta elkarri gurpila emanaz oso erritmo bizia jartzeko gaitasuna dute eta izaten dira deskuidoak eta pozgarriak izaten dira. Ustekabekoak albiste on izaten dira txirrendularitzan onerako direnean behintzat. Zuen da eroririk eta horrelakorik izaten ez denean, orain atzealde horretan gertatzen ari den moduan. Baina normalean pelotoiak bereziki indarrak puri-purian daudenean, behira eta Hayter bera nolako arazokin dabilen hor. Kokapenaz oso atzean dabil,
lasai, modu horretan korritzea gustatzen zaion txirrendularia da, askotan ikusten duguetan Jaiter, 25 urteko gizon hau, 18 garaipen dituen txirrendulario pelotoian atzean, baina orain mundua falta da, ez dago zertan larriturik, segurazki autora jetxiko zen, hor ikusten duzu ezira nola daraman erdiko patrikan sartuta, baina gero aurreratu beharrekoan, segurazki aurreratuko da, ez du horretan arazorik izango, eta bera atzean dabilela ikusita, Brandon Rivera bera ere, bueno, orain mintzat, babesera bueltatu da, eta Rudiger Radriak hartu du berriro pelotoian agintea. Rudiger Radria gehiagotan aipatu izan dugu, hau futbolean ibilitzen, futbolean, ondo gainera Espainolen aztegian ibilitzen bere garaian, Rudiger Radria, ja juveniletan hasi zen bizikletan, eta bizikletan anaiagatik hasi omentzen, hala kontatzen du, ark sartu omentzion harra. Hasieran gainera mendikoarekin, gero egin zuen errepidera. Afizan du mailan ziklista polita izan zen, eta Euskal Herrian gauza... Afizionarotan ona izan beharra dago, profesionaltara baldin eta pasako zara. Horrek ez du esan, beti garaipen kopuru ikeragarria lortu behar denik, baina profesionaletako batea zabaltzeko afizionatu bati zerbait ikusi behar zaio. Errematatzailea espaldin bada ere, motorra duela, zeren hor galbea izugarri estutzen da, afizionatu mailako txirrendulari eta talde beti esaten dute komeriek izaten direla euren txirrendularirik onenak ere profesionaltara pasatzea eta kulturrean eta txirrendularitzak globalizatu delarik beste hainbat herrialdetako gizonak ere kontrario bihurtzen dira euskal txirrendulari gaztenentzat, horregatik erdipurdikoa izan da pasatzea, iaia norberaren kalte da gainera, exigentzia handiagoa izanik, sufrimendurako bidean besterik ezpaita jartzen, mailarik ez duen gizona igotzen baldin bada. Hemen aterkiak zabalduta jendea. Euria dugu, helmugan, kanbon. Rudiger Radria, iaz, Besançon klasikoan 3. sailkatu zen, 2 segundora. Torrazek, irabazi zuen, bide bat ez zen. Arratsaldeko laura jota ditugu, iragarketara ingo dugu, iragarketara bidean, gaurko galdera berrituko dugu, itzuliak aurrenekoz, etapa Baionan izan zuenean, aurrenekoz Lapurdin, amaitu zenean, alegia, zeinek irabazi zuen, Kainardo, Partalik, edota Ezkerrak. Utzi zuen erantzunak Instagramengo EITB-ko kontuan, eta hau esan da, bideo batez esan dezadan, atzore uste dut aipatu genuela, Euskaltel eta EITB elkarlanean dokumental bat prestatzen ari dira, Marea Laranjaren inguruan, eta zuek bideo bazterrean jasotako bideoak eta bidaltzeko nahia izango bazenute, gustora jasoko dituzte. Horretarako euskaltel.eusen, zehar marra, Marea Laranjan sartu eta utzi zuen bideoak. Hau esan da, iragarki egingo diegu tartea.
Ez aldaketarik errepidean 2 minutu eta 50 segundo inguruko atzerapenarekin segitzen du pelotoiak. Euria ari duen mugan. Haizea ere bai, tarteka haizea zakar xamar, urna lasaixiago. Giroa eraban nahasia daukagu. Bai, Alfontxo. Bai, atzean geratu dena metro batzuk galduta eta pelotoian sartu ezinan dabilena Paul Lapeira da, Decathloneko ziklista. Lehen aipatu dugun Frantziar gaztea, Lapeira. Teorian ez luke arazorik behar, esan nahi dut pelotoien abiaduraz izugarria eta orain pelotoiari jarraitu ezinik legoken txirrindulari bat, gaixorik legoke. Dakigula bintzat horrelakorik ez da, beraz, edo atzera geldituko zen propio zerbaitekin edo ondo ezen bat bapatean egin ezpalin mazaio, ez dauka arrazoirik orain atzean gelditzeko. Gerora ikusi beharko da, baina orain gainera ikusi dugu pelototik atzera gelditzen, inor ez da egiten ari diren esfortzua bat ibintzat, eta jaiterrean txibili da, eta segurazki da. Orain berotu hartuta, orain sartuko da Lapeira. Fermin, elmugaran, gero txirrindulariek elmugaratzen direnerako ezaugarri bat oso garrantzitsua. Haizea kontrako noranzkoan dute esprintean. Horrek, esprinta bera moteldu egingo du eta horrek esan nahi du, babesa ondo balietzen den txirrindulariak eta sprint laburra egiten duenak abantaila izango dela. Oso urrunetik abiatzen denak, haize orain bertan, haize zakarra izango du kontra eta hori bere kalte izango du. Ia ze ari den entzuten Eneko Itzazparren, ia zer dioan Mutiloarrak, Pello Laberriak? Venga, Eneko Itze, animo, Oso karrera ona iten aizea, ustezu baina euri hasido, iesaldin asko zobeto goat, eta venga, jandaean, ez deskuida ez da momentu baten, jandaeaten jun asko. Ikusizu repetxo hontan estutu induela atzen, 2 minutu eta 40 jetxea diferentzia, baina bueno, aberroain errepide hononta ateatzen dienen, pixkatan kaltsatzen duen eta diferentzia gora juten den, venga, animo. Bueno, zertxo bai gora egin du. 3 minutura ekarri dute berriz ere tartea. Eneko Itzazparren, 21 urteko Donostiarra. Horentxe, 3 minutu. Animo hitz horietan gauza bat azpimarratuko nuke, Fermin, eta gauza bat ondorioztatuko. Iesaldian doazen txirrendularien zuzendaiek ere ikusten dute egoera, ez dagoela euren esku pelotoiaren baitan baizik. Esan dio, ea errepide onera ateratzen garen eta hanka altxatzen duten alegia, atzean dago almena. Eta atzeakoek egiten dutenaren baitan dago beraiek izango duten protagonismoa. Handiagoa edo txikiagoa, baina aurrekoak egin dezaketena egiten ari dira. Indarra gustu, baina almena eta agintea atzean dago, hori garbi dago. Beste aldapatxo bat. Lasterko eta gura pasaberri duen aldapatxoa hain zuzen. Eta jendea zuti jarrita. Molema. Nik uste dut, lehen bai Lapeira, bai eta Jaiter, bai orain Molema, horregatik ari direla atzeratzen. Lehen jarraitzeko zaitasunik inorrez dauka, autora jeisten, euritakoak eta hartzeko. Bai, eta zolatu izan duena Schachmann da, eta orain txeatatu dute gurpila, eta berotu hartu beharko du alemaniarrak, orain pelotoian sartzen. Pekin bat aurre dago, Lukas Hamiltondoa. Diferentzia gehien jetxiten unea Brandon Rivera, Ineoskoa pelotoi buruan ikusi dugun unea izan da. Nik uste dutan halako azterketa bat egin dutela, errimoa zenbat bizituta zenbat gerturatu zitezken distantzia jakin batean, eta gero berriro horregatik erretiratuko ziren seguraski. Uste dut egoera oso kontrolpean ikusi dutela, iesaldia askoren baitan ez dagoela, eta horregatik lanak, harrapatzeko lanak, gerorako usteko erabaki hartu dutela esango nuke. Kofideseko bat ordoa, Jon Izagirre, Euskaldunik onena, sailkapen nagusia. Une batean hanka lurrera botatu gaur, Jon Izagirrek. Jon Izagirre, Jonathan Lastrak, Pako, hirurak izan dira, ez dakigu, katiatu edo zer egin diren ikusten ari garen ez, zorionez. Ez du inolako ondoriorik izan duten gora bera txiki horrek. Bora, esan dugu ari dela gintzen, Borak baitara maldetoria, Borak atzo Rogritzekin, Irunen demoraldiko 8. garaipena izan zuen, Borak 8tik 5 Worldtourrean lortu ditu, aurreneko 3 Belforrekin, Australian, Downen, 3 etapa irabazi zituen, San Belforrek, urrengo 3 Daniel Felipe Martinezekin, itzuli irabaztako Kolombiarrarekin, Algarbe ez da Worldtourreko lasterketa
Felipe Martínez Kolombiako erlojupekoa du, bere 3. garaipena Paris-Nizan Blasov irabazi zuen, eta atzo Primoz Roglicek 8. itzulian eman zion taldeari. Roglicek atzoko garaipenarekin markatxo batera jarri zuen, lehen zaiko aipatu duzu Fermin, erlojoaren kontrako saioan, historian, erlojoaren kontrako saio gehien irabazteko gizona da, bai aitzin etapak eta erlojoaren saio eta kroneogora dena kontutan hartuta. 5 irabazi ditu, laurekin dade, Alberto Contador eta Sean Kelly 3rekin, Jose Enrique Zima, Tony Martin eta Tony Rominger. 82an, 13an eta 14an 3 urtez jarraian Euskal Herriko itzulia irabazi zuen Suitzarra handia. Orain Contador berdintzeko aukeran da, Primoz Roglic deskuiduan itzulia irabaziko balu, Contadorrek 3 irabazi zituen, Roglicek ere 3. izango luke. Erlojupekoetan menderatu du. Roglic Contador, orain esan berdintzeko aukera du. Eta baldin eta elastiko horiek enduko ezpalu, Alberto Contadorrek birritan egindako marka egingo luke. Lehen egunetik azkeneraino, elastiko hori soinean duela gailentzea, hori zikusten duzuen txirrendulari horrek. Primoz Roglicek, txirrendulari bikaina, eta atzore ikusten duen aldarte honekoa more honean, eta lehen gordinagoa zen, hotzagoa, lako distantzia bat izaten zuen beti elkarrizketatu erekiko, eta orain jendeari errazago emana, alaiago aldarte honean ikusten da Primoz Roglic. Alberto Contador aipatu duzu, orain urrena hasi eta bukatu mailoturiarekin egindakoa bera da. Eta esan dezagun, 1924ko itzulian, aurreneko ekitaldian, Pellicierrek egintzuela gauza bera. Francis Pellissier, Paristarrak irabazi zuen, aurreneko itzulia bian nahi ziren. Bat aurrena, bestea 2. Dia saikatu ziren, aurrena eta 2. Eta urte hartan, aurreneko itzuli hartan, hasi eta bukatu egintzen. Mailoturiarekin, Francis Pellissierrek. Begorturan hemen. Lehen urtean alako kexu batzuk erakutsi zituen, antolakuntzaren aurka. Hemen jetxiera besterik ez dago, Euskal Herrian igoera besterik ez daukazu eta aurten jetxiera besterik ez duzu antolatu eta horrelako. Nik uste dut neurri batean umore ukituarekin boto zituela, bera alabaita, ezer izatekotan umoretsua. Aurten ez du horrelakorik izango. Jetxi eta bere alabeintzat ez du tupustean helmugako pankartari topatuko. Lehen urtean esate baterako, 2. etapan. Leitzan, egokitu zitzaien bezala. Geisten ari dena, temperatura da. Xabier, 6 gradu. Tita batean aldatu da. Eta jendeak egoteko giro txarra duka, kanpoan zain egoteko oso txarra ere, aize eta euria. Orain bare xamar dago, aizea. Baina bai aterkia zabali jendea. Eta amaitzeko rendik ordu bete pasatxo dago. Ez asko baina ordu bete pasatxo, 47 kilometro eta erdi. Azken kilometroa bizi egingo dituzte, bataz besteko abiadura asko iboko da. Baina rendik ordu eta 5-10 minutu behintzat beharko dituzte. Ondoretzea eusten, azken kilometro hauetan, iesaldia aldeari. Lapurdi, esan bezala urteak ziren Lapurdi getzuela helmuga bat Euskal Herriko itzulian. 46 urte. Itzulia bai, Lapurdin ibili da. Goan alduzu, dantzarinen amaituko zen. Gorka izegre zen, Toni Martinekin, lasterketa buruan, orduan Lapurdin kilometro batzuk egin zituen. Ibilbide gora beratxua, orduan ere bai, besterik ez baitago. Eta hemen Lapurdin, iaz Frantziako turra izan zen, esprina, Baionan, Philipsenek irabazitzen esprina. Hemen inguru honetan turrak erlojupekoa izan zuen, orain urte asko ez dela. Dimulen eta Frumnan lehia estuan izan zituen erlojupekoa, 30 kilometroko saioa. Ezpeletan amaitu zen ura. Segundo bakar baten baitan egon zen, etapa garaipena gainera, aurrena Frumi eman zioten, urrena Dimuleni,
Dimulan gainera historiatxo bat izan zuen, egun hartan etxe ondoren mailotarekin errojoteko ahaztu hotelean eta gero Patxi Rodrigo, etxe ondoko nagusiak, zuzendariak, joan behar izan zuen etxera eta egin behar izan zioten. Bat apropos erlojoren kontraka saioa munduko txapelduna elastikoarekin lehiatu izateko. Senpere eta Ezpere artean 31 kilometroko saio izan zen ura, 2018an. Gerain Tomasek irabazteko Turrean, ezin. Azparrendarrak, Enekoitz, Euskal Teleuskadikoa, Xavier Mikel, 36.5-koa, Burgos BHkoa, Herberetarra, Jetxebol eta Total Energikoa, Alexi Villermoz, Turrean etapa irabaztakoa. Pozgarria, berezia eta unkigarria behar du etxe bereko bianai elkarren artean elkartu eta biak entrenamentuetan ez ezik lasterketan, etxeko lasterketarik garrantzitsuenean modu horretan iesean sartu eta protagonista bilakatzea. Eta pentsa etxekoek ere zepoz betealdia izango duten ume-umetatik ara eta ona euren ametsa gauzatze aldera, zenbat ahalegin egingo zuten euren guraso eta ingurukoek, eta gero urteko zitari garrantzitsuena tokatu eta etxekoak horrela protagonista bilakatu direla ikustea uste dut. Ez daukala preziorik, ordaindu ezin den kontu ere bai. Euren aita ikusi gu, Mikel Azparren. Erdikan gelditzen dira kilometro batzuk eizearekin alde, eta geroan Baion aldean aldatuko dugu norantza Euskaritz aldera, Beti errepide estuak, gora beratxuak, animo, janetan ondo eta ez aztu hori. Animo. Zuzendari Altsasuarra, Jorge Azantza, anaiak, bai, azparren darrak anaiak. Eta aita esan duzu, Alfontxo, errepide bazterrean? Bai, aita ikusi dugu errepide bazterrean, bertatik bertara etapa ikusten, eta zuk esan duzu moduan, pozarren izango da, biak horre lasterketa buruan ikusita. Iaz, Bilbon amaitu zen etapan, izan genituen, Jeistarrak, etapa maierako mugimendu izan zen ura, pikebidean egintzen tartetxo hori esker, sartu ziren biak lasterketa buruan, bi anaiak, hemen esan dugu lehen ere, Izagirretarrak dira, beste anaiak pelotoian. Bai, Fermin, eta ari horri tiraka, Izagirretaren aita ere ikusi dugu, eurpotoak bandatzen. Semeak non, aitagan. Bai gustora gainera. Bai gustora, Fermin, bai gustora. Askotan norberaren pozak baino gehiago betetzen du guraso bat, euren ondorengoen zorion. Hemen segitzen du Ruier Adria Bartzelonako ziklistak. Bere aurreneko denboraldia du borako mailotarekin. Barainerek gerturatu da, eta Barainek esango nukenik, Pello Bilbao berare horrelako ibilbidetan azio egin zalea da, ez dakit egingo duen edo ez duen egingo, baina aukeratxo horri izan dezake eta gero buitrago joko nuke Barain taldean ere zerbait egiteko moduan. Gaintxoetan eta amaitu izan denean, esate baterako Burgos Itzulian gogoan dut, Gazteluan amaitu izan den gaintxo hartan, garepena lortako txirrindulari eta talde txikietan eta ondo moldatzen dena, hemen hainbesteko hain tentea den aldapatxorik ez dute topatuko, baina buitragoaren zatetzait aldrebesa iruditzen. Gaur ikusita Caja Ruralek ez duela ezer jakina izan iesaldiarekin, hauek gaur dena aularren inguruan antolatu dute, eta pauztia Orluis Aular babestuz egiteko asmoa du gaur Caja Ruralek. Orluis Aular gizon azkarra da, Venezuelakoa. Taldeak baditu 6 garaipen, Aularrek berak ez du alerik ere postua bai baditu, Kataluniako boltan esaterako aurreneko bostetan sailkatu zen, Bilaldekan zen amaitu zen etapan, 4. izan zen. Eta Valentzian beste etapa batean ere, baietz uste dut, Fermin. Valentzian ere, bai, Valentzian azken etapan izuzen. Betera Valentzia etapan, 4. sailkatu zen. Orluis Aular eta Caja Ruralek bestela iruditzen zait izango zuela. Eguneko iesaldian gizon bat, gaur ez du ahaleginik egin Caja Ruraleko inork iesaldi harrapatzeko eta iruditzen zaigu hori izango dela arrazoia.
Zalantzarik gabe, gaur Aularrekin zerbait egin nahiko dute, eta gero uste dut Kajarrualentzat itzuli honek etapa bikainik eskaintzen baldin badu, euren etxekoa dela. Bihar Altsasun amaituko dena. Altsasun sortutako elkarte batetik ateratako baita Kajarrual taldea, Burunda taldean egon daiteke nolabait ere gaur egungo Kajarrularen hazia, eta biharkorako bai iesaldien segurazki eta iesaldia zapuztuko balizkero enmugarako eman beharreko guztia biharko etapan pentsatuta ere izango dute. Aularrek bigarren itzulia du, Iaz Aularrek, Haiterrek Labastidan irabazizan etapan 5. amaitu zuen. Barain ere hasi da tiraka, eta diferentzia aurki izango da 2 minutuko langatik behera. 2:14 orentxe bertan. Eguraldia txartzeak batetik lasterketako gogortu egingo du, eta bestalde arrisku ere hazi egingo da. Zenbait errepide estutan, Biurgunutan eta orain arte errepidea lehor egon den horretan orain bustian kontu handiagoz hartu beharko dituzte Biurguneak. Eta elkarren arteko tarteak eta ikusten ari gara, hor buru-buruan ez, baina atzetik aurrera egiten ari diren txirrendulari horien artean, ja tarteak ere handixiagoak direla, gal geixak adutakon ere metro geixiago behar direlako, bizikleta behar bezala gelditzeko edo neurri hartzeko. Etapan 2.300 metroko desnibela du. Biharkoak 3.000-tik gorakoa. Berze gorantza errepidea. Biharkoaren desberdintasuna da ez dela hango eikarria. Bihar ja mendateagoak dira, luzeagoak, eta desnibel metatu gehiago pilatzen dutenak, baina gero zelaigune luze askoak ere topatuko dituzte. Beraz, oso esfortzu mota desberdina da. Bihar aldapagora bizi joan ez gero 15-20 minutuan esfortzu handi egin beharko dute, zelaian ez horren beste. Luzatu dute pelotoia. Bai, Fermin, eta hemen herribarrak sarketzarakoan, tentu aldiz hartzen dute ziklistek, herribitzailez josita daude, hiribilgunez josita, errepidean asko estutzen da, eta benetan herribarrutik igarotzea oso arriskutsu dago gaur, Eta ibilbidea goaikarria bada, giroa ez da gutxiagoa. Giro narratxa, orantxe, hor. Urpilean jarri eta etapa egiteko. Primoz Roglic. Bitzuli. 3 buelta, giroa. Aurten turrean izango da. Bora Hansologeko liderra izango da Frantziako turrean. Primoz Roglic. Ez dakit bere buruan zer ibiliko duen, baina uste dut zaleen artean makina bat solasaldietako izketak izan dela Primoz Roglicek eskura zuen, mundu guztia sinisten genuen, eta oraindik ere sinisteak lanak dituen turrura irabazi ezin Pogačarren lehendabiziko alegia. Ia 2 minutuko aldea izan azken erlojuaren kontrako saioan, turra hasi zenean zerbait sinatzeko esan eta uste dut edozeinek sinatuko lukela baldintza hura, ordura arte indartsuena izan, aurkariak oso atzean ikusi eta irabazi ezin da gelditu zen Primoz Roglic. Eta egia esan erori eta zutitzen dena izaten omen da txapelduna, eta gerora zer irabazi duen eta nola irabazi duen ikusita garbi dago, ez dakit indartsuago, baina burua tente duela altxazela kolpe latza hartatik, baina uste dut amesgaiztoak izateko moduko egoera bizi izan zuela Primoz Roglicek. Eta lehen izpide izan dugun Txomin Perurenak Espainiako buelta bat antzeko egoeran irabazi gabe gelditu zitzaion, eta gerora urte asko joan da ere, ben baina gehiagotan esaten zuen gauerdian askotan esnatzen zela, bortizki esnatu ere amesgaizto hura berrituta. Roglicek ez dakit horrelakorik izango duen, baina
txirrindularitzaren historiarako pasarte utzi zuen gero, Roglicek eskure izan eta azkenean Pogačarrek eraman zuen orain 4 urteko Tourra. Bai, Roglic kolpe hura iraultzeko gaitasuna izan zuen eta hori duari gabe txalogarria da. Pentsa geroztik zen gauza egin duen Primoz Roglicek. Etzen harritzeko izango era bat jota geratzea bere tirako han bizi zendakoa bizita. Roglicek han ez ezik ura ikaragarria izan zen. Izan ziteken handiena azken etapa sailkapen nagusirako minututik gorako tartea, erlojuaren kontrako saioa eta zer da, eta dena biderota izan da mundua erori zitzaion Roglici. Baina gehiago nioen, esate baterako Paris-Niza, lider zela erori eta galdu eta gizatasuna harrigarriz bera Xagamanena gerturatu eta zoriontzen kusi genuen Dauphineen gauza bera gertatu zitzaion, eroriko baten erroz geratu zen, ia dena bideratuta zuela, ez. Eredutzat inor jartzekotan, alor horretan, dudade gabe, aurrenekoa Primoz Roglic da. Minutu eta 56 segundo. Eguneko iesaldian, gogoratu, azparrendarrak, donostiarrak, eurekin Villermoz, frantziarra, Jetbol herberetarra. Eurekin izan da Iban Kobo, Kenfarmako Espainiarra, eta espaldi geratu da. Eta hemen, segitzen du etapa gora eta behera. Beste aukerarik ez baita goinguru honetan. Pelotoien egiteko ere egun txarra, Xavier, naiz eta alako hortasunik, alako erritmorik ez dagoen hor busti eta ordu terdinguru hor kurpilean irauteko txarra. Bustiak behintzat gauza badu txarra, errekuperazioa zaildu egiten dela eta aurrekoaren zipristina jan behar horrek edozein gogeitzen du. Bustia eta gainera temperatura jaitsi delarik ikusita, ja batzuk ozbera direnek behintzat hotza ere sumatuko dute eta esfortzurako hori ez da inoiz lagungarri izaten. Bemineko sailkapenean Enekoitz azparren Bol 15 segundora, Villermoz 20ra, Maiotoria 25era izango bitzateke une honetan dagoen aldea kontuan hartuta. Lautaria gainean iragarkientzat azken tartetxo egin behar dugu, iragarkitara bidean goezadan gaurko galdera, itzuliak aurreneko etapa Baionan izan zuenean zeinek irabazi zuen 1995ean, Kainardok, Bartalik edota Federico Ezkerrak Instagrameko kontuan utzi behar duzue erantzuna. Esandakoa, iragarkientzat azken tartea eta ia etenik gabe ikusi izango dugu bigarren etapa honen amaiera.
Por favor, todos los vehículos que se encuentren entre la escapada y el pelotón y que no sean vehículos de equipo, coches o vehículos neutros, por favor, adelanten a la escapada y abandonen esta posición. Gracias. Dernier repère, émet 44. La gap 44 seconds. Minutu eta 22, eta 32 kilometro. Eta giroa zertxo bait, hobea orain. Ez du lehen bezalari, hemen elmugonia terkirik gehienak itxi dituzte. Errepidean aldaketarik ez, tartea txikiagoa horixe. Eta tarte hori txikitzen joango da. Borari beste talde batzuk ere el último sprint intermedio de la jornada estará situado 300 metros antes de lo previsto, por lo tanto alrededor del kilómetro 150 de carrera por razones de seguridad. Le dernier sprint intermédiaire de la journée, ça va être à 300 mètres avant de ce qui était prévu à cause des raisons de sécurité, à peu près au kilomètre 150. The last sprint of the day is 300 meters before, as usual, by security reason, more or less at the kilometer 150. Euskaraz, esatea falta izan zaio. 300 metro aurreratu dute, esprina. Ezperetako esprina. Zer esaten ari zara? Hasi zara, Xabier?
Ez, pero diferentzia esan duzuzuk, gero eta txikiago izango dela eta hori begibistakoa dela, Borra taldeari beste talde batzuk ere itxasi zaizkiolako hor pelotu buruan lanean. Lehen Brando Rivera inoskoa ikusi dugu, horren arrazoietan Jaitaren aldeko apustu egitearena izan daiteke. Gero Barengoak ere agertu dira eta hor seguru ez dakigu, gizonola oso azkarrik ez daukate, baina Pello Bilbao, Buitrago, hoiek izan daitezke akaso lehian sartu daitezkenak, orain Quick Estepekoak ere hasi dira agertzen. Ebenepoel bera ere ikusi dugu Paris-Nizan eta horietan eta ibili den lekuetan bereziki gainxariek egon diren tarteetan haiek arramazkatzeko intentziorekin ibili izan dela, akaso horrelako zerbait izango dute buruan, baina kontua da bat ezpada beste bat pelote buruan jendea agertuko da eta minutu eta 20 segunduko diferentzia hori ia nahi gabean laburtu dute oraintxe bertan den tarte horretara eta hortik ezerezean ustera areta errazago jan dezakete aurren ere indarrak gero eta eskasago izango dira eta. Sudalek badugu gazte bat azkarra, oso postunak egiten ari dena eta hemen dabil. Eta pelotoian ondo kokatu da ikusi duen. Reserve, William Junior Reserve. Eta Jaikoko bilagunek ere aurrera egin dute hauek ere baituzte, sasi sprinterrak Mauro Smith. Lehen Lefebvrerekin ibilitakoa, eta bestea De Preto, italiar gaztea. Honek ere oso postu honak egin ditu demoraldi hasierako probetan. Eta ua ere iruditzen zait, zerbaiten intentzioarekin izan daiteke. Horren esteko, espretako esprina izango dutego. Buruan dabiltza, Primoz Roglic berare bai, Quick Estepekoak agertu direnean begira nor datorren hor, Belgiako txapelduna, Renko Ebenepoel ageri da hor gerturatzen, eta uekoek ere pentsa, bai bainekin, Ayusorekin, norbaitekin segunduen arramazka horretan sartzeko intentzio izan lezake, honek tensio ekarri du pelotoi burura, hemen aurrekalde honetan begira nola ari den pilatzen eta han isatxan nola luzatuta erabat ikusten den atzealde horretan, aldapatxoa igotzen erdiparean batzuk, besteak oraindik gasterako, pelotoi asko luzatu da, eta horrek esan nahi du abiadura bizitu egin dutela hemen lehen dabiziko postu hauetan. Bueno, eta gaur beste lasterketa bat ere bageneukan, Frantzian, Pais de la Loareko turrean, eta Euskaltera Euskadik ez du irabazi, baina irabaztear izan da aberasturi. Vandenberg, Marin Vandenberg, Education Festekoa izan du horretik esprinean. Postu polita aberasturi rentzat. Vandenberg, aberasturi. Eta David Decker saikatu dira aurreneko irutokietan. David Decker igandean ikusi genuen Flandriako turrean, eguneko iesaldian. Zamezela Mari Vandenbergek irabazi du. De la Loargo aurrenekoa. Kataluniako boltan irabazi zuen etapa bat, han estrenatu zuen aurtengo denboraldia eta denbora luzez garaipenik gabe egonda. Ja pentsatu omen zuen, ez otezen berriro garaipenik lortzeko gai izango, behin ja ate hori zabalduta, bigarrena erdietxe du gaur. Hogeita 15 bat minutuan hemen izango da pelotoia, helmugan. Alderik handina, 3 minutu terdi pasatxokoa izan da. Eta terdik askoz gora hojun gaur tarte. 3 eta 36 ikusi duguna hundiena. Agian izango zen, tarteren batean gehitxeago, baina horixe, erakutsi dute hundiena. Minutuko lan gaur. Eta aurki bera. Pelotean gauzak serio jartzen hasi dira. Favorituak agertzen, Ebenepoel, Roglic ikusi ditugu.
Euskaldunek ez dute aparte behar, Atzorlojoren kontrako saioan, Pello Bilbao eta bereziki Jon Izagirre 10. postuan sailkatu zen eta atzerapen handirik ez zuten izan eta beste behin ere itzuliko podiumarekin amesteko moduan daude. Gero zer egingo duten, ikusi egin beharko da. Hor dago errepidea, aurkaria zeintzu diren badakite eta gorputzaldiak lagunduz gero aurren beharko lukete. Eta berriz ere gora, berriz ere aldapa eta Bilermoz buruan eta Bilermoz. Esan dugu Turrean etapa irabaztako da, ia zer dioen irratia. Coches que estáis con la escapada, si queréis hacer algún último avituallamiento o algo con los corredores, porque pronto enviaremos ya los coches hacia adelante. Gracias. Bueno, egin beharkoak orain egiteko, laster autoei aurrera egiteko baimena emango diete eta. Kuikekoak, atzo azken abiatu zen Serri, atzora aipatu genizuen, erlojoren kontrako saioan ibili zenean bere ezaugarria zaintzen, talde langile porrokatu izanik kilometro askotan buruan ikusi ohi den gizona dela, bereziki igoeretan, eta orain ere hortxe dago, Peter Serri, Kuikestep taldeko gizona errepidearen ezkerraldean, erdia zikin-zikina dago, traktoren bat edo pasa eta lokatzez ondo ornuitu utzi du errepide zati hori, eta horregatik horregin dute tarte batean zulotxoa errepide erdian. Orain garbi-garbia eta zoru bikainean. Lur harri eta hemen. Taldekidei babesa eskainiz, bera aizea janez. Orain aizea hundirik ez dago, baina beti ere gurpila emanaz behintzat. Bob Jangels borakoa, Peter Serri. Barinek beste bat badu bere garaian azkarra izan dako esprina hundietan postuak egiten zituena, tartean irabazi ere bai, itzulia hundietan etapak irabaztako da. Niklas Arne, asko kamustua da ordea aspaldian, baina ikusita hemen zenolako maila dagoen esprinterren artean agian Barinek ura ere hor izango du gordean. Euskalo. Hor Niklas Art sprint bideratzaile bikaina bihurtu abil azken urte hauetan, baina hemen sprinter handirik ez dagoelarik. Zirrikituak sortzen direnean balietu egin behar izaten dira eta intentzio horrekin izan daiteke Alemaniarra. Eta Mikel Landa atzetik aurrerako egiten ari da. Hor bere zereinak egiten geratu da eta hor orain kotxe artean, auto artean dabil hor pelotoian sartu nahian. Aipatu dizut, Vandenbergek irabazi duela, aberastu menderatu duela esprinean, esprin orain egin ez ikusten, estua, beneran estua, fotofinisak ere lanak izan ditu, zeinak irabazi duen erabakitzen. Bentsa hemen fotofinisaren argazkia pasadigute eta oso gutxi gatik menderatu dugu izen festekoak. Euskaltel Euskadiko Gasteiztarra. Jona berasturik, denboraldi honetan izan duen, errendimendurik onena, orain arte aurreneko 10 postuetan sailkatzeko ere komeriak izan ditu, eta gaurkoak uste dut, edozein behar duen konfiantza kolpea emango ziola. Berriz ere hemen zertxobait abiadura mantxote egin dute. Aurrean lau, eguneko iesaldian bost, izan ditu hasieran, lau geratzen dira, espeliko kilometroetan doaz, lau. Rullera beria, aurrean nahikoa izejan da orain. Irauta beste helbururik ez du izango jarri hor gurpilean eta indarra gordetzea beste helbururik ez, ondorengo egunetarako ere preste gondadin. Gauzak ondo dela, Borak enaman beharko du segurazki lasterketaren pixua larunba eta bitartean. Bidetzan aldaketarik ezpaldin bada eta ez da arraza izango, Roglic lehen da biziko postutik entzea, Rudier Adriari gaur erakutsi dio taldeak zein eginkizun aginduko dion. Lehen da biziko kilometrotik lanean pelotoi buruan aritzea. Lapa gora berriz ere ieslariak. Bilermoz, lehen aipatu dut. Turrean etapa irabaztako da. Turrean etapa handia dauka bere palmaresean. Honek, urteak dira, 2011an istripu larria izan zuen Alsaziako Turrean, honek errepidean mendibizikletako egutegia prestatzeko egiten zuen.
asko galderantziz egiten dute, honek 2011an mendibizikletan lehiatzen zuen eta errepidean mendibizikletako probak prestatzeko saioak egiten zituen eta istripoa izan zuen, errepidea gurutzatzen ari zen ikusle bat jota ikaragarri hartu zuen. 3 ordu eduki zuten bide bazterrean konorteri gabe. Bilermoz. Gero errekuperatu eta zerga eta denboraldi amaieran urrena virus bat harrapatu zuen urtea ez erregin pasatzaion, hala ere jarri egin zen. Aipatu dugu Turren etapa, aipatu duzulen, Dofinen etapa eta agerraldi haundi asko eskainitakoa da, Bilermoz. Oso historia bitxia duena gainera, bera txirrindulari profesional zenean ere lehendabiziko urteetan lana eta txirrindularitza bere pasia uztartzen zituen, eta hori halako mezenazgo lana egin zion lagun batek eskaini zion. Profesionaletarako aukera ikusten zioela eta lana uzteko esan eta berak mantendu zuen, berak ematen zion soldata, bizikletan afizionatutan ibili alizateko eta apustuari esker gero hobeto ibili zenez, emaitza hobeak lortu eta profesionaletara pasa alizan zuen. 2011an aipatutako istripua 2012an Aitona eta Amona hiltziren. Eta atxekabearen ondorioz, zurrunbiloa garrapatu zuen, ora ezen ibili zen galduta erabat. Eta Bernard Burrok eman zion aukera, Frantziako hautatzaileak eskaini zion aukera zurrunbilotik atera eta pikin bat arnaz berritzen zen eta animoz gora egiten zuen. Eta txura baten lortu zuen. 2013an Soiasun taldearekin egin zuen debuta Stefan Eurlot zuzendari zuela. Era honelako amorrazioa somatzen den pelote buruan Bob Jungels jarri da. Eduleko hori azpitik ez, baina postura aerodinamikoan eta makurtuta eta abiadura bizituz UAEkoak ere aurrera gerturatu dira, denbora guztian Igor Arrieta dator, bere taldekide babesa eskainiz. Primoz Roglic ere lehen baino maizago ikusten dugu orain pelotoi buruan 3. postuan jarrita hor dator. Lidl Trekekoak ere ageri dira. Baggioli, Gaigan, horiek egarriko dituzte, denak erne, inork ez du deskuido hori nahi, 38 segunduko tartea baino ez dago, bide batean harrapatuko ditu pelotoiak, gaur ies egin debili eta protagonista bilatkatu diren 4 lagunak. Mikel Landarzoni gaurako bidea egiten. Baina atzean kontu egestu. Sepp Kuss ere hor dabil. Atzo ikusten duten Sepp Kuss nola pasazuen ziztu batean Renko Benepolek aitortu du. Ez zindio laitzakeri jarri atzoko erlojoaren kontrako saioari. Bere ustez bere errendimendua ona izan zela. Erlojoaren kontrako saio txarra egin zuenik etzukeela esango eta katxa bere izan zela. Izan zitekela ibilbidea erosoagoa eta errezagoa, baina ibilbideari aitzakiari giziola jarriko beste guztiek ere hori egin zutela eta hain erlojoaren kontrako saio laburrean 100% eman behar izaten dela eta bera deskuidatu zenez, inori aitzakiari jarri gabe, egindako lanarekin nahikoa gustora eta emaitza onartuta da. Espezialitate horretan munduko txapeldun den Renko Evenepoel handia. Aipamentxo gara egin zuen, Roglicek eraman zuen, berak ere eramaten zuen, gare batean zapia, hor, burua estali zapia. Gatzerdi moduko hori. Eta hori egia da, hor alako ikamika bat sortu da, eta horrek badu bere polemika eta historio polita da gainera. Nazioarteko txirrindularitza elkargoak, ohar bat bidali zien talde guztiei esanaz galtzerdi hori, apirilaren batetik aurrera debekatuta egongo zela. Batzuek irakurketa desberdin egin dute, albiste hori eta mail hori atzo jaso dutenez batzuek pentsatu zuten atzo erabilzitekela eta Roglicek erabili egin zuen, kasko galtzerdi dun hori erabili egin zuen, aldiz ez zuen erabili Renko Evenepoelek. Eta hor inguruan sortu den polemika honako hau da. Arlo horretako nazioarteko txirrindularitzaren arduraduna Michael Rogers da. Michael Rogers bere garaian erlojoaren kontrako saioan munduko txapeldun izan zen. Oso aurrerakoia zen eta baliabide teknologiko guztiek erabili nahi izaten zituena. Orain, kargu horretan dago, eta berak debekatu du, eta berak eman omen du debeku hori ezartzeko agindua. Eta zer da, eta nazioarteko txirrindularitza elkargoa kargutik kendu egin du. Johan Brunelek, horren inguruan ere hitz egin du, Johan Brunel Michael Rogersen zuzendari izan zen, eta hala galdetuko mendio. Ea zer gertatu zaion bere memorian, berarekin saxo taldean ibili zenean, baliabide teknologiko hori aurreratuenak eskatzen zituela, eta orain, atzera begira bera hasi dela eta halako, polemikatxo bat behintzat
izan da horren inguru. Minutu erdia, 22 kilometro. Itzuliko bigarrena dago jokoan, 160 kilometroko etapa, ordu bat aterdietan hasi da etapa Irunen. Biharko hirugarren etapak irtera ez du, kanbon izango. Irtera Ezpeletan izango du etapak, eta laster izango da pelotoia. Laster izango da etapa Ezpeletan. Ezpeletan esprina dago, gainsariarekin. Azken 10 kilometrotan sartuta izango dute Ezpeletan. Biurgunetan kontuz, badaz bada. Pelotoia lehen da biziko postutan ere, luze. Atzetik joan ezkero beti ere, biurguneren batean norbait erori irristaz joango balitz, aldamenean egotea baino hobe atzean egotea. Atzekoak erreakzionatzeko bizkorra baldin bada denboraren bat izan dezake, bat eskuinetik ezkerre aldera, erortzen baldin bada, ezkerrean dagoen aurretik eraman dezake eta horregatik lehen da biziko postutan doazen horiek, ez elkarren aldamenean baizik eta bata bestearen atzean jartzen dira. Reintar Amae, Girmairen lagumina da, Girmairekin egu partean, han Eritrean entrenatzen aritu den gizona, propio hortara joan da. Eritrean Girmaik esan dutenez behintzat, bere mailako txirrindularirik ez dauka, behar bezalako entramentuak eta egiteko, eta Reintar Amaek erabaki hori hartu zuen, taldeak ere neurri batean hala aholkatuta. Reintar Amae eta Binian Girmai harritu dira, negu partean Eritrean, altueran, aurtengo neguan entrenatzen, elkarrekin entrenatzen. Alturako kontzentrazioak egiteko lekuak badituzte. Dena den, Girmaik langa oso goian jarri zuen eta orain ara ailegatu ezin da dabe, aspaldian gainera, ia Suitzan etapatxo bat irabazi zuen, nola edo ala, konpontxo egin zuen, iaz denboraldian, baina asko kostatzen zaio gaur egun goi mailako haundi hauen aldamenera inguratzea Girmairi. Horten denboraldi hasieran hobeto ibili da eta badirudi lehen urteko urte beltza aztu duela, eta horregatik egin dut aipu hori nolabait taldean zenbait erabaki hartu dituzte, esan dute iaz, Gante Bebelgen eta gero Italiako giroan ere Mati Van Der Poeli garaipena kenduzionean, ura gailendu zuenean izugarrizko ikusmina sortu da bere herrialdean eta ezin omen du burutu, duen ospea hain omen da handia lasaitasunik ez daukala, hori beste askori ere pasa izan zaie, Europan bertan, munduko txapeldun edo Frantziako turra irabazi izan duenean, eta kasu batzuetan logiko izaten da urtebete bat nahiko aldrebes pasatzea, harik eta egoera horri, famaren edo ospearen egoerari neurri hartu arte. Aurten badirudi hobetosiago dabilela, Gante Bebelgenen. Bueno, zenbait lekutan ondo ibili zen, gero kontua da Flandrian barren eurare erori egintzela, eta aurreko igandean Flandriako turrean ere, ez zuela bere mailarik eman, baina aurten denboraldi hasieran asko zero hobetu ibili da, eta oraindik gaztea denez espero dezagun, bere garaian Gante Bebelgen eta Italiako giroan etapa garaipena lortu zuen maila hartara berriro ere itzultzea Binian Girmai. Jetxe Boldabil, Harri, Biurgunetan, Jetxieran. Bianaiak aurrean, Azparrendarrak. Eta hor, bai, bakarren bat errepidetik atera da hor. Euskaltel Euskadi bat, ari gara ikusten hor. Zagir berasatek ez ote den. Xabier berasatek da, Fermin. Bai, bara, bai. Eta matxuraren bat badu autoari berehala zerbait eskatzen hasi zaio eta bere mikrofonotik. Jarretxe inguruan izango da, Xabier berasateki. Jarratxasun amaituko den etapa Olaberritik pasako baita. Iurretik gora igo eta Lazkaora jetxiko da bihar. Eta Lazkaotik atauna eta Lizarrustiz, Sakanan barrena, helmu altxasun izango du itzuliko hirugarrenak. Bihar Fermin Aramendiren terrenotan izango da itzulia. Senpere. Jetxbol. Metro batzu galdu ditu jetxieran. Txilo batean berriz ere sartzera doa.
Garapena luzatu du. Baina orantxe ja 24 segundora gerturatu da pelotoia handia. Hemen errepide zabala harrapatuko du pelotoiak. Senperetik Ezperetara ingo du, Ezperetan esprina daukate. 10 kilometro barru, beraz atzean gauzak oso serio jarriko dira mendik aurrera. Meziztu batean, ikusiko dugu hemen ja zenbait talde nola erreleboka hasiko dira segurazki. Atzera begiratu du, konturatu da, bada horatzean, ia Burrumba. Zain gelditu zaizkio, orain arte ere lagun izan dituen 3 txirrendulariak eta behin laurak elkartuta berriro erreleboetan jarrituko dute. Ulermena ona izan dute egun osoan. Eta orain gutxira arte indarrara izan dute. Baina lehen zuten honen eman da gero, eurak gero eta energia gutxiago, pelotoia gero eta gogo gehiago hauekin bat egiteko eta bi noranzko desberdinetan, kontrako noranzkoan doan bi asmo eta jokabide dira horiek eta normalean beti iesaldikuek galtzen dute horrelako baldintzetan. Senpereko lakua, aintzira hor dago. Eta hemen inguruan izaten da, Herri Urrats. Udaberrian, Maiatza inguruan, Herri Urrats. Iparraldeko ikastolen eguna. Paraje zoragarria. Azpiegitura eskaintzen duen zikloturismorako eta behar bezalako entramentuak egiteko ere profesionalik zorrotzen ari lansaioak eta egiteko inguru honek. Errepide lasaiak, paraje zoragarriak. Eguraldiak gaur naharratxa ugeran. Goiz agindu bikaina, zinez bikaina. Arratsaleko 3:00 aurrera hasi da okertzen. Gorputze zanaia zaharra sendoagoa da, dezente sendoagoa begira. Hor Xabier Mikel Asparren azkeneko postuan bere aurretik Euskaltelgoa Enekoitz, meharragoa, estuagoa, kiloz eta harinagoa. Biak ala biak, txirrendulari saiatuak. Movistarkoak ere hasi dira agertzen. Movistarko Gonzalo Serranok ere azken kilometroetan aldapatxoren bako topatu izan duenean badaki azio egiten. Eta gaur azken 3 kilometroetan aurrena 500 metroko aldapa dago, ez da gogorra, ez da inoratzean uztekoa kolpeagatik, baina aldapatxoa da, auskoa bero joango da, eta hor nahasmena sortzen baldin bada, batek eskuinetik, besteak ezkerretik, erasok hasi ezkero esprinta lotzeko asmotan abiltzan zibilistentzat ere komplikazioak emateko moduko ailegara da. Iesaldean ibili ondoren, hemen pelotetik kanpora, da geratzen, Iban Kobo. Alesa Aranburunentza da, etapa, sasoi betean balego ezkiotarrak. Aukera hona izango zukeen, zer moduz molatzen atzorlokupeko polita eginda da, hainbestean, eta uste dut gustora geratu zela gainera egindako saioarekin. Aranburu altuerako konzentrazioa eginda da eta beti behar izaten du astebete gutxiera bera han egindako lanak gorputzeratu eta gero ari zukua edo errendimendu ateratzeko. Egunak aurrera badoaz eta ea
bere onenean ikusten dugun gaur ezpada itzuli honetako azken egunetan. Ineos eskuinetik. Education Festek irabazi du gaur, Frantzian irabazi du. Peider Aluarren aurreneko etapa irabazi du, aberasturi menderatu du Education Festeko Vandenbergek. Education Festek hemen gizonik, azkarrena biziena raian izango du, Irlandarra. Amabi segundo, begibistan. Harrikada bateako distantzia baino ez dago orentxe bertan. Sartu da bat esateki. Eta iruro itamala zenbaki duena. Eta aurrera egin nahi du. Atzean zerrete hor dakioken jakinda. Buitrago, atzera xamar dabil, Buitrago. Santiago Buitrago. Bera eta Johan Price Petersen, barain taldeko bigizonak oso atzean. Gero bestua, Schelling izan liteke, Schelling leitzan irabazi zuena, Borarekin irabazi zuen leitzan, Schellingek, gaur egun astanan da. Eta kita, onaino ekarri dute iesaldia, Irundik atera den, abiatu den etapan, berehala eginda iesaldia eta kanbotik 13 kilometrora utzi dute. Eta orain Decathlongoak, Lapeiraren taldekidea. Den aipatu dugu Lapeira urten, bi lasterketa irabazita dela eta arkere azio egin nahiko du. Aipatu duzu, Roger Adria geratzen ari dela eta kontrakoa egiten saiatzen ari dena, Liepins letoniarra DSM-ko sprinterra hor pilotoian sartzeko gogozago eta hor ari da, bultzo nagusian sartu nahian, DSM-ko ziklista. Solerrek, Juan Ayuso ekarri du aurrera. 4 kilometro barru, sprinta eta gainsariak daude hor, segundo batzuk arramazkatzeko intentzioa. Lagun berri egin da dira azparrendarrak. Williams eta Jetxebol. Ira zezala parta dagoen aldapatxo honetan. Igor Arri eta jaizea jateko dago, Zer mugimenduak egiten ari diren. Ja, gorputza askoz ere baldarrago mugitzen dute, esfortzuaren poderioz bizikleta gainean. Ez da errazamen zurruntasunari eta dotoreziari eustea. Ibilera behartu da, batzuk, indarrez justu antzean dabiltzen horiek. Eta Xabier Mikel Azparren nekean agaritzen ari da eta geratzen atzean gelditzen ari da. Lidl Trekekoak ere ondo kokatu dira pelotoi buruan. Hauek Eskilmose dute, saikapen nagusian, atzo 3. amaitu zuen Eskilmosek errojupekoan. Aurki dira Zudairen, eta handik Ezpeletara. Ezpeletatik, gero hemen kanboko helmugara. Ezpeleta atzean utzi eta goruntzako joera izango dute kilometro pasatxoan. Gero Goitiperako joera izango du, eta Goitiperako horretan helmugarako 6 kilometro falta direla Larresoroko bidegurutze izango dute, eta Larresora aipatuta lehen ere halako aitortza eta omenaldi bat egin diegu Francis Lafargue, Euskal Txirrindularitzaren historian kudeak eta lanetan bere arrasta utzitako ia zendutako lagunari, eta handi bera, ja Donibane Garazi eta Baiona lotzen dituen errepidera atera, han ezkerretara egingo dute eta azkeneko 1 kilometrotara ailegatutakoan eskubitera bihurgunea eta han aldapatxoa bere ala topatuko dute Arnagako gauregi parera ailegatu bitartean. Honetan gastu du, orain. Bai, beste abiadura bat antzematen da. Zugarria orain. Ez da berreketariko. Gastu du, fraile de hor da.
Zantzela, ezpeletan esprina dago, gainsaria, aurrenekoarentzat 3 segundo daude, bigarrenarentzat 2, hirugarrenarentzat segundo bat. Eta aurrengo gainsariak kanpoko helmugak banatuko ditu. Biribilguneak hor erdibitzaile lanarekin du, pelotoia erdi-erditi banatu da batzuk eskuinetik besteak ezkerretik. Eta izaten dira, biribilgune batzuek adar bati abantaila ematen diotenak hor biek ere antzeko distantzia egin behar izan dute. Ineos agintean. Etan Jaiterren itxaropenean hauek, iaz, bastidan. Lehendabiziko etapan, lehendabiziko esprinte irabazi zuen 25 urteko Britaniarra. Garaila da 18 garaipen ditu. Poloniako turra irabazia, Norvegia ere bai, hango 3 etapa eta Erromandian ere bai. Beste 3 etapa, Pello Bilbao hor dator, hauek esprinterako prestatzen ari dira, Oliarrak agertzen Fermin. Eskilmos ere bai, taldekide baten gurpilean. Uaeko Jaibain, 7 segundora dago, Maillot Horia Roglicena da, 7 bain, eta 10 segundora Eskilmose. Gainsari hartuta, Roglitzen Maillotak entzeko aukeran, oraingoz hoiek daude, orain ikusiko dugu, ze uzten duen aurreneko sprint honek, hor zeinek hartzen dituen segundoak. Pello Bilbao dakarte hor, Bahraingoek, bigarren postuan datorren txirrindularia da, Juan Ayuso eta Jan Bain, elastiko bereizgarriarekin UE taldeko bi txirrindulariak, baina denak ere buru-buruan, Roglic segurazki ez da aparte izango, Ebenepoleko hor beharko luke, Jon Izagirrezu ikusi atzo Euskaldunik onena, erlojuaren kontrako saioan 10. postuan sailkatuta begira UAE nola ari den bideratzen sprint hori, haze sua dagoen eta gero jarraian egin kontu azken 8 kilometroetan hemen kanbon helmugara izango dela. 300 metro aurreratu baitute, begira Ebenepoel nola ari den saiatzen. Ia zeinentza den, Eskilmose bera ere bai, eta bainendik ere Juan Ayuso. Ayuso izango zen bai. Bainendik ere aurrena Juan Ayuso. Eta Ebenepole saiatu da, eta Binegore hortxe dago. Ez du punturik eta gainsaririk hartu, baina Binegore hortxe dago ikusten dute Bisma taldeko txirrendulari hori Eskilmoseren gurpilean orain. Roglic ez da, esprinean sartu. Hor jarraitzen duen. Juan Ayuso, 17 segundora zegoen, beraz, 14 segundora geratu da Roglicen gandik. Ja, beste segundoiek nola banatu dituzten. Egin horrela bai, Primoz Roglicek egin horrela, taldekiderik gabe doa Primoz Roglic. Ezpeletako biperra baino ere beroago izan da sprint hori Fermin. Begira hor. Azken gerri golpean badirudi, Juan Ayuso izan dela aurrena. Eta geldialdia. Eta pelotoian sartzeko adarrak hautsi beharrean dabilena Liepintz letoniarra, hortxe du pelotoia 10 metrora eta sekulako berotu hartu du DSM-ko ziklistak hor puntzo nagusian sartzeko. Uek jarraitzen du egintean. Eta Binego bera, hor oso ondo kokatuta, hori ikusten duzuen txirrendulari hori, Bisma bere elastikoaren bereizgarria, hor lehendabiziko postuetan, iazko garailea. Jon Badakarte, Jon Izagirre karri dute aurrera. Kansasleieko gizon azkarra, Gregoar da, Remi Gregoar. Haren itxaropenean ibiliko dira. Baggioli izan daiteke Lidl Trekekoa. Iaz arte Quick Step taldean ibilitako italiarra, orain arte ez du gauza hundirik egin, baina berezkoa badu, klasea duen horietarikoa da, ukitu berezia duena eta errematatzaile sena ateratzen baldin badu, urare favoritoen artean izan daiteke gaur. Horretan Lidl-Trek. 800 metro geratzen zaizkie gorantzako joeran, gero dena goitibera izango dute. Dena edo, zati luze bat da dientzat. Urrengoa beherantza. Jean-François Bernard ondiaren semea hor buruan Lidl-Trekekoa Grupamakoaren gurpilen sartuta orain. Omar Fraile ere hor ageri da, Hinley ere bai, Ufaka,
Anatzerago Primoz Roglic ezkerraldetik aurrera egin airik. Brandon McNultyren atzera. Konzentrazio dago. Ahalegina, esfortzua. Potoak eta bazterrera bota eta enbarazu eta alperrikako pixurik gabe aurrera egiteko intentzioa. Jules Jensen dator oran, Jaikokoa ezkerraldetik aurrera. Begira, zenbat adar sortzen diren. Oraintxe eskubikoak ona dirudienean ezkerretik sortzen da beste bat. Hor Mikel Landa Renko Benepol gurpilan hartuta. Eskuinera begiratu du hor ote dagoen bere liderra, hor dago. Eta denak ere buruan sartuta hor daude. Decathlon berriro. Bruno Armirel, buru-buruan. Eta Lapeira gurpilean. Bruno Armirel, Pirinioetakoa, baina ez de Bigorrekoa. Birgodo. Total Energiko gizona. Movistarkoa Nelson Oliveira, aurpegi eman azor. Alpezinek Hermans dauka, esprinerako Quentin Hermans, bizia da. Lies Baston Liesaren pelotoiaren esprinta Wout van Aert irabazitekoa. Ordungo maila emango balu. Pentsa zer egiteko gaitasuna izan lezaken. Ez du ordea beti hainbesteko erregulartasunik izaten. Orain ibilbide alde dute. Orain berantzako joera dauka errepideak. Oso ibilbidea azkarra izango dute orain. Ariketa Donibane Garazi eta Baiona lotzen dituen errepidearekin topo egin arte. Oso azkarra. Ventulet. Eta berriz ere Grupamako bilagun. Armirel eta Lapeira. Gatu. Grupamako arbigarrena Godida. Armirel eta Lapeira. Decatlonekoak, orain pixka bat zeratu egin dira. Dira birguneioetan nola tarteak zenbat hasi diren. Erne azken 4 kilometroetan berehala hartuko dute Kanborako, Kanbo hor eskuitara dute, orain Baionarako noranzko hartuko dute errepide nagusia Donibane Garazirekin lotzen duena horixe da. Eta eroria izan da. Hemen Chavez. Chavez ikusten dugu. Lidl Trekeko beste bide bai. Eta jartere lurrera joan da. Hor dago Bernarrekin. Eta zenbaki duena Gaigan Jar Giri irabazlea. Jonathan Lastrare lurrera joan da. Enfarmako Iban Kobo. Eta Erne aurki dira. Paulo Castrillo ere Kanborako noranzkoan, jarri behar izan du. Gauze txarra. Gaigan Hart. Ondo se marrartuta gainera Gaigan Hart. Lasterketa buruak. Lance Peters ere hor, lurrean. Aurki hartuko dute eskuinera, eta hor aldapatxea topatuko dute. Movistarko agintean. Ja, Movistar. Alex Aranbururekin Movistar. Aramburu ezpada Gonzalo Serrano izango du segurenik. Etena dago gainera pelotoian, Eta azken 3 kilometroetan sartu aurretik izan da, beraz, kokapenez gaizki bili den favoritori balego, akaso atzerapena izan lezake. Gehientsuenak aurrean ziren ez dakigu, baina etena handia dago pelotoian. Hor eskuinetara hartuko dute eta berehala aldapatxoa, ea hor inor mugitzen den, Pello Bilbao dator ezkerraldetik aurrera eginaz. Hor ezkerretara Erne bihurgune honetan. Eta orain jarraian aldapatxoa. Ara. Arrastan, lurrera. Ez daket, Lapeira, inondik ere. Eta begira, hemen hautsilezake, norbaitek, hemen erasoren bat etorri ezkero, Erne. Ventulet aurreneko postuan jarrita, honek kontrola nahi du, Binego hor dago, 4. postuan, Juan Ayuso ere bai. Roglic atzerago, pikin bat atzerago, baina taldean. Ez da eraso golperik, aurki amaituko da aldapatxoa. Hemen UAEkoak ez dira ikusten aurreneko postu hobetan. Juan Ayuso hor da, Fermin. Bai, baina lehen UAEko 3-4
elkarren inguruan ikusi ditugu buruan eta Mikel Landa dator, Roglic hor da. Aurke amaituko da aldapatxoa, hor Arnagako jauregia dute, eskuinaldera. Gonzalo Serrano, Movistarrekoa. Ineoseko inorreztageri. Ineoseko inorreztageri hor. Bakarra dago. Eta gure ez daetan jaiter. Erne, mugimendua, Decathloneko Lapeira izango da. Zalea baita, aurten horrelako asko egin ditu. Esprinaren zain egon gabe. Eraso batekin zapuztu nahi izan ditu. Sprinterren aukera guztiak Lapeirak itxi dute. Gauru itxi ere gaur. Schachmann horren buru hartuta. Euskal Herriko itzulian ekitaldi berean 3 etapa garaipen lortutako gizona. Maximilian Schachmann Alemaniarra. Jaibain, ondoan duela Primoz Roglic orain aurrera egiten ari da. Jaibain, maior. Binego hemen ezkerraldetik. Buruan Binego. Hau da azkeneko aldapatxoa, azken kilometroren barruan dira. Gaintxo hau gain ditu eta 500 metroko pankarta ikusiko dute berehalak eta gero 2 zuzenguneak emango die akabera. Azken zuzengunea 200 metrokoa da. Hor berriro ere Decathlongoak, Lapeiraren taldekideak aurreratzen. Movistarrekoa Serrano. Hor dator Brandon McNulty ere. Alex Aramburu atzeraxeago. Horre eskuinaldetik Alex Aramburu. Roglic aur atzetik duela. Baina aurrera egiten. Ida Schelling dator Roglicen gurpilean. Bueno, ba, hone balio du. Ia elmuga zuzengunean azken 150 metroetan. Ia, nor nagusitzen den. Ia Movistarko Serrano. Ia Alex. Ez, azkenen Decathlongo Lapeira ote zen. Paul Lapeira irabazi du Fermin. Paul Lapeira denboraldiko 3. garaipena. Normalean pelotoi aurre hartu nahi izaten dio gizon honek. Gaur sprint bete-betean irabazi du. Lortu du, beste bat lortu du eta ondia, bainarteko ondiena, hau ja golturrekoa du, Lapeirak. Zibesta gaztea da, esan dugu aurten demoraldi hasieran. Harrigarriak eskaini dituela, eta gaur zer da eta esprintan izan da bera azkarren. Besteetan pelotu hilari aurre hartuta elmoratu izan baita Fullersko 23 urteko Paul Lapeira. Aurreko urteetan, 2022an debuta egin zuenetik iesaldietan eta ezagutzen genuen egia da afizionatu mailan txirrendulari honek Lombardia irabazi zuela, Lombardia txikia 23pekoen Lombardia irabazi zuen eta beraz garbi dago ibilbide goraberatsuetan sekulako doainak dituela eta erremate jartzeko ere baduela abiadura puntu bikainaskoa aurten 3 erakutsi duenez. Hemen ikusiko dugu, goitik. Azken metroetan izan diren mugimenduak. Kanbon etapa Lapeiraren zat. Eta orain gainsariak eta zertan diren, ja, izaten diguten sailkapen nagusia egiteko. Erabat nahastu da, azkeneko ailegera, beste favorito nagusietako batetan Jaiter ere ez taldekide eta berare atzean gelditu da, kontrolatzen zaila izan da, eta horrelakoetan zirrikituak non nahi agertzen direnez, Lapeirak baliatu dondoen, taldekide bat aurretik hor izan du hori erabantaila, kontrako norazkoan jo baitu eta indarra handiarekin gainera izeak, beraz horretzegoen esprintak goizegi asterik, distantziak eta ondo kalkulatu behar ziren, horrez Alex Aramburu hasi da aurrera egiten, baina haizea jan behar horretan azkenera indarrez eta justu xamarra llegatu da, Lapeira begira bere taldekidea ere baztertu denean zain gelditu da, babesa alik eta gehien baliatuz, hor azkeneko 250 metroetan abiatu diren orduan abiatu du sprinta eta azkenean ondo nagusitu da txirrendulari frantziarra. Ara, Astanako gaze eskapada egin duen Garofoli. Batistela izan da Astanako aurratuena, Garofoli erori eztenean.
postuak, Lapeira, Batistela, Berbaek izan da sudalekoa. Bo Mikel, Kenfarmako Alex Aramburu, 5. Tomas Silva, Retello, 7. Gonzalo Serrano, 8. Brandon Magnalti, 9. eta Quentin Herman, 10. postuan. Eta saikapen nagusian aldaketarik ez. Roglicek egingo du biharko etapa ere maillot horiarekin. Multzo nagusien helmugaratu da Roglic. Ayuso 3 segundo hartu ditu gaur. Beraz, 13 segundora geratuko zen. Juan Ayuso 13 segundora. Binego eta Bokelanen artean geratuko da Juan Ayuso. Ez dakiguna da, Fermin, favorito nagusitatik atzen inor gelditu ote den. Halako ete nagusi bat izan da. Eta ez da azkeneko bihurgune batean ere beste erori bat, Grupama taldeko txirrendularia erori denean, nik hasieran Lapeira egin dut, era bat erratuta, jakina. Eta Gregoire edo itako... Gregoire izan da, bai. Gregoire, harekin hastu naiz. Eta atzean geldituako beste favoritoren bat, behar bada izan daiteke. Eta beste zalantzatxo bat ere badaukagu, Xavier. Ez dakinik, Ayuso aipatu dugu, baina Del Toro ez ote den izan esprinean. Ezberetako esprinean. Laster argituko dizkigute epaileek, kontu guzti hauek denak. Kontu da maillot horiarekin jarraituko duela Primoz Roglicek. Eta Decathlonek, garaipen handia. Hemen, gaur hortu du nau, garaipen handia du Decathlonek. Decathlon bera ere ez da garaipen asko pilatzen duen taldea. Nik Juan Ayuso esango nuke, Fermin. Bueno, Juan Ayusok gaztenaren saria irabatzen atzuetaren elastikoarekin. Gero egia da Isaac Del Toro zela 2. Baina iruditu zait, Juan Ayuso zela elastikoa zera mana. Lapeiraren garaipena, Worldtourreko 2. du taldeak. Félicitations, Paul. C'est incroyable la victoire. Ouais, c'est incroyable ce qui m'arrive en ce moment. J'ai gagné 2 fois il y a 3 semaines. Là, j'arrive sur une course World Tour où le niveau est tout autre et j'arrive aussi à gagner. C'est génial. Comment s'est passé le sprint? Le sprint, en fait, j'ai essayé d'attaquer 1,5 km, ça s'est un peu posé. Et c'est tout de suite venu me chercher, donc j'ai pensé au sprint, je me suis relevé. Et il y a Bruno qui a pris après le manche à 700 mètres. Il m'a emmené jusqu'au 200 et quand j'ai vu que ça remontait au 200, j'ai lancé mon sprint et ça l'a fait, c'est trop bien. Merci beaucoup, félicitations. Merci. Pozarren eta sasoi bikainari etekina ateraz. Ez dira 15 egun, denboraldiko bere aurreneko garaipenak lortu zituena, 2 jarraian gainera, martxoaren erdi-erdian, Loarren jokabutako 2 lasterketa, 2 egunetan jarraian eraman zituen txirrindulari gazte honek. 24 urteko Lapeira gazteak eta gaur du handiena zalantzarik gabe Worldtourren irabazteak zailtasun askozera handiagoak ditu eta ezker eskuarekin ospakizun keinu horrek erakusten du nolako poza izan duen bere barruan frantziarrak. Atzeurru egin duen Decathlon AG2R taldeak denboraldiko 8. lortu du Kanbon. Bai. Eta Worldtourreko 2. Alfontso aurrera. Bai, beste protagonista bat, eguneko protagonistetako bat, anaietako bat, Eneko Hitz. Bueno, hendik eta bain, berezia da oso, 2 anaiak iesaldean jotea. Bai, batez oso berezia esatezun bezala ez. Azkenean biak beti junto entrenatzeu, eta bueno, oso pozik behakin beste iesaldi bat konpartitzea. Bueno, eguna gogorra izan da azkenean, zuen iesaldean desente irandu, Bai, desente irandu, esan ez nuen espero hainbeste irantzea, ze atzen tensio asko zegoen esan dute, eta bueno, esan oso pozik ez. Holakoetan, iesaldetan anaien artean zer esaten da? Ba, gutxi hitz egitegu ez, azkenean toperago azkasi egun guztia, eta bueno, bai parre batzuko datzen ditugu, baina bueno, konbersa ez dut gutxi. Imaginatzen dut, urrengo egunetan ere saituko zarela? Bai, printzipioz bai ez, oain haber ondo rekuperatzen egun hauetan, eta bueno, saiatuko gara urrengo egunetan. Eskerrik asko eta zorionak. Zuri. Ja,
Gaur hartu duten pasara behar bezala errekuperatzen duten. Denbora pixka beharko dute. Roglic! Bezalaxe, Maillot horiarekin eta orain bigarren Eskilmose 10 segundora. Hirugarren Renko Ebenepul 11-ara. Laugarren Binego, Bokelan, Ayuso 16-ra. Beraz, Del izango zen bai, esprinean gainsaria hartu duena. Schachmann, Magnalte, Armirel eta Pello Bilbao 10. postuan. Jai Bain atera da aurreneko postuetatik. Eta pasiran bigarren zen, Jai Bain atzo erlojupekoan bigarren izan zelako eta horixe falta da orain, aurreneko 10 horietan. Aurrera, Alfonso. Orain beste nahiaren tendoria iritsi da, Xabier Mikelena. Bueno, Xabier, endeko itzi galdetu diot, berezia da oso, Volturreko lasterketa batean gainera, bi nahi, iesalean izatea. Bai, egia esan hitz egin da genuen, ez? Gaur egununa izan litekela, iesalien juteko, aukera handik zitula meta jatzeko, baina, bueno, gero azkenen faltan botei du lagun gehior iesalin, azkenen laukin bakarrik zai izatea pelotoiai kontraitea, baina, bueno, nahiko pozik indako lanakin, oso pozik anaiakin eguna aurretik pasi izanagatik eta oso berezia bai. Xabier, hor bost joan zarete, hasiera batean, Iban komo geratu da, hor mokoka aritu zarete. Ez, azkenean usteet beha ez joala oso ondo gaur. Azkenean, bukaeran nahi bidez, jetxek distantzia pixka galdu unean aldapa bera, itxaron indiogu, azkenean ez gindu zen inora hor ja, baina azkenean pertsona batek ez badu laguntzen egun txarrazekalako, porque beste askotan behakin nire salitan joan naiz eta oso ondo junda, ezin geha behai itxiten gehau, eta bueno, erritmo aldaketa hori indeu, azken gula hauak osontzeko gindoa zen, eta nahiko errez soltau diogu. Azken ez da trago honekoa batez ere talde prokontia izatean, eta olako lasterketaten bai esalitik kanpo gehatzean, baina bueno, gauzako lesizatea batutan. Talde berrien ari zara, etxeko lasterketan agerraldia egin duzu, bueno, lesio bat ere izan duzu bidean, baina bueno, gauzak ondo doaz, ezta? Bai, egia esan denboraldia oso ondo hasi nuen, ogren gaminon lasterketan, erlojupekoan 5. amaitu nuen, oso obera jotean gintzen, baina bueno, denainen erorik hori izan nuen, trokiterra apurtu nuen eta tendei bat baita, hasi que bueno, nahiko lan izan dugu itzuliko irtera marran euteko, baina bueno, bai, oso pozik eta bengoz gauzak oso medio joaz, egia esan taldean oso pozik nago. Pozik bian nahiak eta aita ere, horre errepide bazteran izan da, posarren egongo da. Bai, egia esan beha ere pozpozik dago, ez? Azkenean behantzat berezia, berak asko biziu kirolau eta hori transmititu digu ere guri, eta bueno, horregatik egon nahi nune baita, ez? Etxeko lasterketan, horregatik indeu esfortzu estra hori, igual beste lasterketa bateako ez dezuna egiten, baina, bueno, nik uste pena merezioela ja, olako egun baten gati bakarrik, pena mereziu. Eskerrik askota, zorionak. Zuei, mi esker. Pozik, Xabier Mikel Azparren, bi agerraldi, bi aukera eta bi agerraldi egin ditu etxeko probetan, larumatean Induren sarian eta gaur itzulian. Roglic, Eskilmose, Ebenepul, podiumeko postuetan, Ayuso, laugarrenean, 14 segundora, gainsaria berak hartuko zuen. 17 baitzegoen eta pasiran. Pelotoia eten da sartu da, atzean esaterako Buitrago geratu da, Hinli geratu da, Godi geratu da, besteak beste. Atzeko multzo handian, denbora galduta, ia aukerari gabe. Izen handiak dira, favoritoen artetik ez dirudi inork atzerapenik
Xavier. Bai, atxaldeon. Zermo seguna. Bueno, irabaztea beti nahi, baina, bueno, taldea ondo, erorikotetik libratu geha, eta, bueno. Azer omen azken zati honetan bereziki, ala? Bai, azkenen etxeon favorito nagusi bat, ez dago sprinteren talde bat, aukera asko, jende asko, euria, eta, bueno, bai, bagenikin pixkatola izango zala. Nahas handi horretan, Gonzalo Serrano ikusi dugu, oso erne €1 aurrealdean jarrita. Gero Alex Aranburuk egin du beharrenekoan, atzetik aurrerakoa, azkenean 5. Bai, Gonzalo, Alex, lantzatu behar zuen, baina junda atzera begira ikusi dut, baina Alex hor 700 metro faltan justu itxute, eskuiko aldean, da berriz atzea junda, eta bai, geokiston. Lan egin da eskubitik, eta ja, esprinea, nekatu eritxea. Pena eguraldia izan da, Xavier. Ibilbidea zaila, ibilbidea itoa oso, baina gero euriarekin, errepide bustiarekin, eta azken tarte horretan egon den urduritasun eta tentsioarekin. Goizean txantxetan formolok esaten zion da. Eguzkia, nien izatera behar. Euskal Herri itzulian eguzkia zer dago. Eta esan dion, igual elmugan euria izango da, eta, bueno, azkenen, olako leku politetan euria berde oteko behar da. Horda, etapa garailea podiumean, Pol Lapeira, denboraldiko 3. Eta aurreko biak bakarrik elmugaratuta, pelotoiari aurre hartuta azken unean, gaur alegin bat egin du, baina 2. kartutxoa izan da erabakigarria, 2. bat ere hona zeukan eta hor menderatu ditu denak. Bai, aurreko astean iraziz Junbik ondo zautzetut Muriasen da gara jartan Kopa Frantzian ibiltzen ginean, da lasterketa gogorra die, eta ikusi genuen nola irabaziz Junbiak. Eta, bueno, gaur esan digu, bai, eta hater bestea, baina esan digu izango da norbait oandik asko ezaguna ez dana horra agertuko dana, eta ala izan da. Hortxeari gara ikusten sailkapena. Batistela, Berbaeke, Pau Mikel, Alex Aranburu 5. postuan. Eta sailkapen nagusian, ondorioak izan ditu etapak, ustez genuenean, ezer izan beharretzuenean, sailkapen nagusian, gainsariaren baitan zegoen, sailkapen nagusiko mugimendua, eroriko batek, eten dautzi du pelotoia. Bai, aurra autoan guatzen, da ikusi dugu, ez dakit, noiz, 5 faltan hor izan da eroriko bat, eta geho ja bestea bai azken 3 kilometrotan izan dela, azkenekoi. Baino, 5 faltan izan da hortan moztua gelditu balin bada pelotoia, ez dakit, erabakituko duten epaiek, baina normalen balioteko denborak izango die bai. Xavier, lehen aipatu duzu, sprinterako Alex Aranburu bideratu behar zuela Gonzalo Serranok. Horrelakoetan zalantzak izaten dira. Gaur, garbi zeneukaten Alexen aldeko apustu egingo zenutela? Oraindik puntu-puntuen ezbaldin badago ere? Bai, azkenean bagenekien gaur oandik Alex ez dela izango agian puntu-puntuan, baina bihar beste aukera badu. Zor notzan ere bai, orduan konfiantza irabazte jun behar du, eta taldeak emanin behar dio. Horre, Jon Barnetxeare hor izan bertan, baina erorik hortan atzea gelditu da, orduan Gonzalo bakarrik izan dugu, formalo lagundu du, baina betikoa. Nasmen hortan, ez da azkenean autobusan planteatu bezala izaten dena. Alexek beti esan izan du alturako konzentrazioa egin eta gero, denbora bat behar izaten duela hango lanak orpuzteratu eta errendimendurik onen emateko. Egunen joan etorriak, horretan lagundu egingo dio seguraski. Bai, azkenean, lepaziztaieko austura hori nahita, baino geldo juntzan, bizikletan gainean, hilabete terdi eta gero hasi zen, orduan asko atzeratu da dena, baino ez genukan besterik itzulia bagenikin naiz, eta aste bete lehen jetxi berde etorriko zala, orduan esango, alturatik jetxiko geha zuzenen induraina, han akaso ze pasatuko den, ikusi genuen, baina hemen egunea gehiago junga, seguro. Hortxe berriz ere, sailkapena, Roglic, Eskilmose, Benepul, Ayuso, Binego, aurreneko 5 postuetan, Ruben Guerreiro horrean izan alduzu, Xavier, Guerreiro. Ruben, Fermin, eroritzaigun indurainen. Eta karo, azkeneko puiko bajatan erori, eta Ukalondoan golpeat, ezin ekarri. Aurrenan Nairo, Katalunian, behaz etorrela lider, Ruben indurainen, eta formalo lider, datzo
Formulo bera erori. Erori, atzo bigarrengo bihurgunean, daia errojupeko burugabe bezala intzuen, eta hoxe, azkeneko eroriekin, lider horren faltan, baina bueno, bestela taldea media honean dago, orduan aber garaipenen bat lortzeko aukeran gehan. Atzo, aipatu genuena, Moizarrek aukerak izango dituela, bereziki Alex Aranbururentzat eta Serranorentzat, berarentzat ere etapa polita daudelako. Bihar altsasun berriz aukera, gatzaga igotzen pentsatete beste gauza bat izango dela, baina gero Zornotzan beste aukera badago, orduan, badaude aukera bai. Roglic, sailkapen honetan ere, aurreneko postuan, orain Lapeirak, berak adina puntu ditu, 25. Dai Bainek, atzerapena izan du. Aurreneko 10 kanpora geratu da, atzo erlojupeko irabaztear izan zen Australiarra. Mendiko sailkapenean, gaur mendate puntua garri bakarra izan da, 3 punturekin, atzo, Olaberrian hartutako puntuekin, hor, sailkapen horretan bihar izango dira aldaketak. Bihar berriz talde txiki bat izango la pentsatet espinen, baino zuk esan da bezala iesaldi bat izangoa, eta hainbat mendate badaude, orduan pentsatzen dute etxeko taldeak izartuko diela buruko hartan. Naiz eta azkeneko egunean izango da handi guzti mendiko lehiagatik garrantzitsuena. Etxebol, isaldian izan den Herberetarra, izan da gaur lasterketa buruan sain nazion, 3 punturekin, beraz, Rogliczekin bat egin da. Parekotasun horretan, jendeak jakin beza, salkapen nagusia gero hobesten dela, eta horregatik puntutan berdinduta egonagatik ere, bi sari horrietan horregatik agertu dela, saridun gisa, Primoz Roglic salkapen nagusien ere buru dagoen esloveniarra. Kanboko podiuma, bigarren etapa bukatuta. Asma saundia izan da azken tartean. Horren gazteriko nena igoko da. Fermin. Zer diozu, Alfonso? Primoz Roglic daukagu gurekin. Primoz, it was a crazy final stage. Yeah, I mean, it was quite tricky, nervous, rainy. So yeah, rain still following us after Paris-Nice. And for tomorrow, what feelings do you have? Sorry? For tomorrow. Well, yeah, we have to see. I mean, if today was, let's say, also normally quite easy day, was already hard. So day after day, for sure will be a nice challenge to do. I mean, our guys they showed today they are all strong, good, and look forward for tomorrow. Thank you very much. Thank you. Gaurkoa etapa erreza, paper gainean etapa erreza zen, eta biharkoa zailagoa. Taldea ere ondo dauka, indartsu dauka. Taldea giratu du pelotoia etapa guztian. Juan Ayuso, UAEko onena. Bain, esan bezala, horreneko postuetatik. Erori eginda, eta Villermoz, seiatunen sariarekin, frantziarra, Alexi Villermoz. Horreneko bi etapa hoetan ze ondorio atera duzu, Xavier, itzulian, bai? Juan Ayuso gurekin. Bueno, Juan, un final de etapa, que ha tenido su aquel, Sí, un poco complicado, sobre todo también por las carreteras mojadas y bueno, la hacía un poco más técnico aún, pero bueno, yo la verdad estaba bien colocado, he terminado la bajada en los primeros, he empezado la subida también de los primeros y luego el problema ha sido que ha habido un parón, se ha hecho otra vez la bola, ya me he quedado atrás, me hubiera gustado disfrutar el sprint, pero bueno, no ha podido ser y ya está. Tienes con muchas ambiciones aquí a la Itzulia.
Sí, yo creo que cada día es una buena oportunidad. Evidentemente también estamos aquí para la general, pero bueno, sabiendo contra qué nos enfrentamos, también hay que intentar ir a por todas las etapas para intentar pues conseguir todo lo que podamos. La última, estáis demostrando estar muy fuertes, el equipo está en muy buena forma. Sí, en general, bueno, Bain no sé si ha perdido tiempo, bueno, pues, pero bueno, con McNulty estamos ahí, yo creo que McNulty llega muy bien, yo también, entonces, pues bueno, habrá que jugar esas cartas. Gracias y enhorabuena. Gracias. Eta jogatzeko dago, Juan Ayuso, esprinan sartzeko idean zen. Dena lehiatzen baitu. Oso lehiakorra da eta oso maila honeko. Egin kontu txirrindulari horrek aurten bertan zer egin duen Tirreno Adriatikon bigarren amaitzearekin batera erlojoren kontrako saioan Filippo Ganna menderatu zuen, bi aldiz munduko txapeldun izan den txirrindularia, lehen urtean Ebenepoel bera menderatu zuen Suitzan, eta aurten ere nik uste itzulira bere estreinaldi honetara, lehen urtean lesio bat tarteko azken orduan etzen parte hartzeko gauza izan, baina aurten ja beste nortasun batekin, Espainiako bueltan 3 asteko itzuli batean, 20 urterekin, 3. eta 4. egindako txirrindularia, daude eta izugarrizko maila dago eta bueno, azkeneko eguna izango da garrantzitsuena, baino handik dena irikita eta guk esan da, gure aukerak aprobetxatzea. Xabier Murielekin gara hemen, Xabier Muriel Zaldiberra, Movistar taldean, ardura handiagoekin, gauzak asko aldatu altzezkizu? Bueno, zerbait bai ala? Burua uste bat, baino gehiago, baino gustoko lana da, esan ondo hasi ginen, martxoa ez da izan oso ona, bai jarreraz da lana bai, emaitzak ez. Baina, bueno, pixkanaka inbeste lesionatu ditugun, dana bueltatzen dien eta emaitzak ziur etorriko diela. Lan ona bai, emaitza haundirik oraindik ez aipatu duzu, eta horren adibide. Eta lana behintzat ikeragarri egiten ari dena, Oier Lazkano. Arbidetako klasikoetarako euskal txirrindularitzak, Xabier, oso goi mailako txirrindularia dauka. Bere ibilia eta bere mugimenduak nortzuk zaintzen dituzten ikusi besterik ez dago. Esango altzenuke koska bat nabarmen gora egin duela Oier Lazkanok? Dudik gabe, ni bertan izan itzen igandean, eta bigarren pasoan Kuaremonen bigarren pasatzea ez da kasualitatea, ez du gaitasuna da. Handenak june dute, normalean geolasterketa arraro juntzan, baina normalean hautsi behartzen, da handik aurrera, baina gutxi aldatu behartzen, eta ala izan zen, geokopen berren arazo izan zen, baina ez dela Oierrek gero behakin ditzaiten, konfiantza asko irabazi du, urte asko ikasten ari da, eta lasterketa horiek txikitatik bizi behar dira, eta azken Oier, bueno, ez da hain teknikoki abila, baina azten ari da ikiragarri, eta hemendik urte ez gutxit, urrun urtean ez dakit, baina hemendik pare bat 3 urteetara horreongoa. Eta zuekin izango alda? Hoi galdera ona, nahi nuke. Oier Lazkano, García Cortina aipatu behar da, García Cortinak ere aspaldian egin duen lasterketarik handiena egin zuen igandean? Bai, bidea aldatu genion, preparazio aldetik eta uste ondo atera zala, baino barrek berdin, zinkopen berrigo eta antxe jontzan lasterketa guztia. Hemen txari gara ikusten berriz ere azken kilometroa ikusi dugu, oso osorik, helmugan, esprinean, hor da, Dekatlona gebierreko gizona, hangarofilo, eruri estenean, hori izango zen ona. Eta Batistela Astanakoa,
Afizionatutan oso munduko maila, txapeldun izana. Hori, Fermin, afizionatutan pentsa ze bi txirrendulari. Batak lehen esan dugu, Lapeirak Lombardia irabazi zuen, 23 urtez azpikoen Lombardia, eta Batistela bigarren postuan salkeutako gizona munduko txapeldun izana da. Beraz, orain dela urte batzuk afizionatutan bikain zabiltzenak orain, elite mailan ere, garaia ikusten ditugu non eta buelturrea. Bueno, Xavier, zer esango dizugu? Sorte hon, hala? Aukerak behintzat badauzkazue. Alde hortatik aitziak erik ez dago, ibilbidea gogorregia, eta zuek une honetan dauzkazuen helburuentzat ibilbidea badaukazue. Bai, aurten pixka desberdina da itzulia, eta beste bi aukera behintzat izango ditu, eta hortzen duen garaipen hori. Biar altxasu? Biar altxasu, etxean, ondo ezautzen du ibilbidea, itziak ez, baina gar bezalaxe, sprinteren talde bat. Altxasu, Amorebieta, tartean Legutiokoa dago. Legutioko handi pentsatzen dut Orruntzila eta lehen ditzekin beste movimendu batzuk izango diela. Saiatuko gehan noski, baina hor gutxi zuen ondo zegoela indurainen, eta atxoko erlojupeka honde emaitza ona egin zuen, eta animoekin egon ginen, egon gara gaur arte, eta azkenean bakarrik pasatu behar zen azkeneko errepetxo hau, eta azkenean euria hasi da, eta, okerte genira. Dena okertu da, hortxe, irudiak, bingen. Etapako azken kilometroetan, izan den zalapartan, Europea bitan, banatu da. Hortxe egin dute bat, Donibane Garazi eta Baiona lotzen dituen errepidearekin, eta hor atzean izan da eroria. Hor Gaigan Hart ikusi dugu. Hemen Txabez. Hemen Txabez aurrerako Gaigan Hartek hor badirudi Gaigan Harte gainera min dezente zuela. Itxura batean bai. Bernard taldekidea zain gelditu zaio, eta hor nahasmasean hainbat txirrendulari ikusi ditugu, azkeneko 4 kilometrotan sartuta, DSM taldeko gizonak ere bai, pelotoiak guztiz eten da hor. Gaigan Harte begira eskuinaldeari nola hor lepauzteiarekin eta miniatura erakusten duen, mekanikoa bizikletak ekarri bai, baina berehala hartzeko intentziorik ez du erakutsi Britaniarrak. Eta bihurgune etzen itxua etzen oso itxia, baina abiadura handia zen eta ondorio gutxi ditu. Eta zer duen Jonek? Zer eratako kolpea, nundu kolpea? Justo ni heldu naiz autobusera, eta ikusi dute bera egondala medikoekin, gorka gerka hoitekin egon da, eta hoitzi dut birtan, ikusi dut gorka, eta azkenean pena handiakin, eta ez dugu ikusi, baina izango ditu
zauri batzuk izan dute. Bingen, eta orain, zuen planteamentua guztiz aldatuko da, ze helburu jarriko dizkiezu txirrindulari? Jonekin ze aukera egon daiteke? Bueno, orain esan duzun moduan ez, 40 segundu inguru galdu ditugu, hor geratu gara, orduan 20 inguru uste dut dagoela. Ez daukagu aukera askorik mugitzeko, momentuz 40 segundu ez dira asko, orduan momentuz jarraituko dugu planteamentu berdina, ikusiko dugu zelan egiten duen lo, zelan errekuperantzen duen, eta gitxienez bihar planteamentu berdina. Ez dago askorik egiteko, esaten badozku, egongo da mendiko etapa bat, eta goian amaitzen dena, aldozu bestera baten planteamentu beste desberdina egin, baina momentuz nik uste dut beharko etapa gaurko moduko izango da, talde txikitxo bat helduko da Altsasure, eta sprint jokatuko da horren artean. Orduan ikusiko dugu, baina gitxi gora bera momentuz bardin jarraituko dugu, eta gero ikusiko dugu aztien zehar zelan goazen. Zergabe nagusien, 21 da, Jon Izagerre, 44 segundora Euskaldunik honen Apelio Bilbao, 10. Bigarren Euskalduna une honetan, saigapenean, Alex Aramburu da, 37 segundora, 16. postuan, kanboko etapako irudiak, gaur, pozi behar genuen, Bingen, pozi behartzenen zuk, bereziki, hemen kanbon, itzulia kanbon, hemen kanbon izatearen arrazoietako bat, errudunetako bat, kako txartean esan da, zeure bai baitzara. Bai, errudune bai, orain dela urtebi hasi gendun, hitz egiten honi buruz, egaltik ez gendun iparralde ere, ipar Euskal Herria lotzen itzulira, askotan beti ibili izan gara egoko aldetik, eta gure fisio bat, masajista bat espeletekoa da, eta hor egon ginen berbetan, polita izango zala etapa bat egitea, eta bueltan egon ginen berbetan horri buruz, eta justo Javi Riaño egon zen bertan itzuliko antolatzailea, beti egoten da bertan bueltan laguntzen, eta bilera bat egin gendun, nolan informala irtera baten, egin gendun berba, geratu ginen bertan, eta esan gendun, altzela ia albazan hau egin, eta urte bi barru izango zala Irunen irtera, eta ona izango zala hori lotzea. Eta hortik aurrera, antolatzaileak kontaktutan hasi ziren, eta hortik aurrera, Ipar Euskal Herria lotu dugu, ia segitzen baduen, eta ekartzen badugun geure itzulia. 46 urte pasa baino lehen, orain 46 urte izan baitzen, etapa amaiera Ipar Euskal Herrian. Hemen ari gara ikusten, behin eta berriro, azken kilometrotako irudiak, eta hor une batez ikusi dugu helikopterotik, Gorka Izagerri izango zen seguruenik. Kofidiseko gizon bat atzera begira, etengabe, anaiaren bila biliko zen seguruenik, Gorka. Hauxe da, etapa amaiera, eta etapa amaieran protagonista, AG2R, Decathlon AG2R, demoraldiko 8. garaipena lortu du gaur, kanbon AG2Rek. Hor ikusten da Fermin, lehen Xabier Murialekin aztertu duguna, Alex Aramburu oso atzetik aurrerako bidea, Roglic atzetik duela, haizea janazten lan hori, Gonzalo Serranoek egin behar zion, eta ja aurrera ailegatu denerako, besteak askoz ere freskoago, sprinta abiatu dute, eta ordurako ja, auspoa bete-bete eginda zeukan txirrendularik Goierritarrak. Aurrea hartu eta mantendu, eta ondo mantendu ere. Egin du Lapeirak. Honen berri izango zenen, zeuk ere, Bingen, zu Kofidiseko izan da, zu Frantziako egutegia ondo ezagutzen duzu, eta honek aurten, bereziki aurten, agerraldi bikaina askoak utzi ditu. Lasterketa asko irabazi ditu, eta oso indartsibili da Frantziako kopa horretan, beste egutegi bat egoten da bertan, Frantziako kopa eta lasterketa horretan oso indartsibili da, eta gaur erakutsi du indartsu dagoela. Kofidiseko zuzendarietako bat da, eta galdetu behar diot. Antzemate alda, oraindik ez duzu irabazit, antzemate alda, hori presioa, tentsioa, egunero, alde guztietan gauza bera entzuten ari zaretela badakit, eta galdetzeak ere, erreparo pixka bat ematen da, baina... Hori bizi duzu, horrekin bizi zarete. Horrekin bizi gara, bai. Ezin irabazi horrekin. Ezin irabazi, badakizu askotan hori espiral negatibo horretan sartzen zara, eta
aurten hasi gara hor, nahiko ondo hasi ginen, foto finish kokarrekin, bigarren egiten azkeneko metroetan milimetro batzugatik ez genuen irabazi, eta hori errepikate egin da, foto finish nahiko izan ditugu, bigarren postu asko egin ditugu, baina azkenien ez doz irabazi, eta ez dozunen irabazten, presioa dator, eta goitik hasten da, eta prentsa hasten da esaten ez dozu irabazi, World Tourreko taldea, azken taldea ez dozuena irabazi dela, eta hortik, konturatzen zara, presio gehitxu dakozula, eta horregaz bizi gara. Nahi dugu hori, espiral hori buelta emon eta positibora pasatu, baina momentuz gaur ikusi dugu, jonen erorikoa gaitik, eta dana ez du laguntzen. Hala da, Bingen, iaz, irauli zenuten esaterako, Frantziako Turrean, urteak etaparik irabazi gabe, eta batez, 2 irabazita amaitu zenuten Frantziako Turra, beraz, ez galdu itxaropena. Ez itxaropena hor dago, gure lana beti egiten ari gara euneko unera, emoten ari gara gure aldetik dana, gauzak txarto ez diren irtetzen egin behar dozuna da lan gehiago, eta itxarotie momentu hori heltzia, eta klik hori egin, eta ial badagoen buelta hori eman. Eta seguro emango diozuela. Bingen, plazerra, beti bezala. Eta datorren urtean berriz ere hemen elkarra gurtzeko aukera izaten dugun. Lapurdin alegia, edo Lapurdi ezpada, Benafarroa edo Zuberoa, alegia Ipar Euskal Herrian. Ia lan bada, nia animatzen badiran eta mantentzen badan hau, eta, azkeneko, 7 probintziak batzen baditugun. Animo, ondorengo egunetarako. Eta animoak, Jon Izagirre ere bireziki, orain izan duen atzerapen horren ondoren beharko du eta. Oraindik etapa asko daude eta. Bai, zuen partez. Kanboko etapa nahasia azken kilometroetan den hankaz gora jarri zaigu, Lapeirak irabazi du. Eguneko iesaldian, 2 euskaldun izan dira, iesaldiko irudiak berritu behar ditugu, iesaldian Azparrendarrak izan dira protagonista, Azparrendarrekin. Horri izan da Jetx Bol, horri izan da Ken Farmako Iban Kobo ere geratu eginda, gero Alfontxo galdetu dionean Xabier Mikelek argitu digu, zenolako gora berak izan dituzten Iban Koborekin, Villahermoz horri izan da iesaldian, berak eramandu gainera saiatuenaren saria, iesaldi polita, maila eman dute, Xabier, iraun egin dute, etzen erreza ibilbide honetan irautea, eta 3 minutuko tartearekin luze iraun dute, gero azken kilometroetan pelotoia gerturatu zaienean ere, minutuko langa denbora dezentean mantendu dute. Pelotoiak opariak egiten dituenean 7-8-10 minutuko iesaldiak uzten ditu, baina gaur ez da horrelakorik izan, gaur ez da oparirik izan, eta horren bestez uste dut, protagonista izan diren bitartean behintzat, laukoteak lana ondo egin duelako burutual izan dutela euren protagonismo hori, eta uste dut oso esanguratsua dela gainera Ibanko batzean zergatik gelditu den ere. Boskote batean bat errenka joan ezkero, ez da martxa txarra izaten da hori, beraz
Talde bat baino gehiago izango da eta bihar ere ihesaldiak, nik uste dut hasierako ihesaldiak helburua lortzea ezinezkoa izango duela, baina aukera hor dago eta sokatira horretan izango da bihar seguraski etapak eskainiko duen ikuskizunik onena. Jaun Andreok, hemen izango gara, bihar ere itzuliarekin izango gara, arratsaldeko 3 inguruan hasita, gaurko honetan txeutziko dugu gogoratuz, Lapeirak irabazi duela etapa Kanbon eta Roglicek jarraituko duela maillot horiarekin, esan da bezala, ondo garela. Bihar, arratsaldeko 3 inguruan, itzuliko 3. etaparekin hemen izango gaituzue. Arratsaldeon.